Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, aldaketarik nabaritu duzue? Gaur normaltasun berria delakoaren fase berri batean sartu gara. Tira, lehenago ere eman genituen aurrera pausuak eta berriro ezarri behar izan zituzten neurriak. Atzera eta aurrera gabiltza denbora guztian. ¿Nola zen abestiura? Un pasito pa'lante, un pasito para atrás? 1, 2, 3, un pasito pa'lante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. Bai, Inigo, arrazoi duzu, aldaketa bat gertatu da. Hego Euskal Herrian, maskara kalean erabiltzeko agindua bertan bera uzten duen dekretua gauerdi honetan sartu da indarrean. Hori bai, salbuespen bat dago. Salbuespen bat ekitaldi jendetsuetan derrigorrezkoa izango da jendea zutik badago edo eserita egon arren 1,5 metroko segurtasun tartea mantentzen ez bada, orduan erabili beharko da. Gainera, Nafarroan, otsailaren 15ean, gaueko 12etan, bertan bera geratuko dira COVID-19 aurre egiteko orain arte indarrean egon diren neurriak. Jatetxetako ordutegiak luzatzea, barren kontsumitua edo gaueko aisiko lokalen irekiera albidetuko du honek. Eta denak COVID-aren aurkako neurriei begira genbiltzan bitartean, aurrerapen zientifiko garrantzitsua egin dute Biodonostia Institutuan. COVID-az gain, gaixotasun asko baititugu inguruan. Ikertzaileek edukiera ez ezagun bat aurkitu dute garuneko tumorearekin lotutako zelula ametan. Eta ze esan nahi du honek? Birziklapen garpiketa eta zelulen birsorkuntza mekanismo batez baliatuta, kimioterapia tratamenduak saihestu daitezkeela. Hori bai ospatzekoa! Esango nuke! Eta ospatzen hasi ezkero kirol garaipenak ere ospatu beharko ditugu. Atzo aipatu genuen Lukas Egibarren urtebetetze eguna zela, gaur goizaldean 7. egin du eta diploma olimpikoa lortu du. Bigarren diploma olimpikoa da Donostiarrarentzat. Duela 8 urte, Sotxin beste bat lortu zuen. Olinpiar jokuen aritik tiraka, Kevin Meyer frantziar atleta, dekatloi proban espezialitatuko gaurko egunez jaio zen. 2016ko eta 2020ko udako olimpiar jokoetan zilarrezko domina lortu zituen. Begira, gaurko egunez jaio zen Justin Gatlin atleta estatubatuarra. 5 aldiz irabazi ditu domina olimpikoak eta 2017ko munduko atletismo txapelketan urrezko domina eskuratu zuen Usain Bolt garaitu ostean. Bere denborarik onena 9,74 segundukoa da. Eta horri esker 100 metroko lasterketetan historiako 5. korrikalaririk onena da. Bai, 100 metro azkar egitea ondo dago, baina ibilbide luze bat egiteko kapaz izango da Gatlin. Juri, lasterketa bat proposatu behar aldiozua. Noski, 2500 kilometro ingurukoa. Korrika. Aurtengo korrika, martxoaren 31an hasiko da, Amurrion, eta Donostian amaituko da apirilaren 10ean. Baina horrez gain, aste honetan aurkeztu dute korrika kulturala Asier Ramondo eta Itziber Balantzategi AEK korrikako eledunek. Aurtengo emanaldien artean aipatzekoak dira, besteak beste Ruper Ordorikaren
hautsidan fora ikuskizuna, hemen zuzenean eta primizian, bigarren kafean kontatu zigunura, baita erretarrak ere hemen izan genituen, Antigone Antzeslana ere, eta bestelakoak. Horrez gain bai, kulturaren menua aurkeztu dute. Hau da, herriz herriko kultur emanaldiak programatzeko AEKak osatutako katalogoa. Vegetarianoan sartu ginen biak, eguerdiz astelena, menuz bufeta espinakak, lasaña berdea eta sagar pastela maitzeko. Bapatean tropela, sei direla, tatzeti figura beltzak. Kulturaren menua aipatu duzue eta kulturarekin lotura estua izan duten bi gizon aipatu behar ditugu. Gaurko egunez, duela urtebete, zendu zen Jaime Rodríguez Aliz, Euskal Herritar kultur gizon, ikertzaile eta arkeologoa izan zena. Arkeolan aldizkariaren sortzailea eta 97tik erakunde horretako buru izan zen. Gainera, 2006an irekitako Oiaso Erromatar Museoaren bultzatzailetako bat ere izan zen. Eta gaurko egunez jaio zen Antxon Elosegi Vitoria Tolosarra kultur eta jai ekintzailea eta ekimen askoren sustatzailea. Herri ekimen ugaritan parte hartzeagatik ezaguna. Ekimen asko jarri zituen martxan. Ezagunenak, abesbatzaleiak eta mikologia astea, eskolarteko olimpiar jokoak, eta esan behar dizut hemen, domina desente lortu nituelanik, ez pentsa. Bueno. Titiri jaitxotxongillo jaialdia, amalur bidei jardunaldiak, eta beste inbeste. Zuek ari zarete berriro Tolosartzen. Ui, bai, itxaron. Inigo. Bota gaurko efemenidea. Gaur, Tolosako babarrunaren mundu eguna da! Ezea, benetan, egun hori existitzen da ala. Bueno, ez, txantxetan ari gara. Baina izan zitekeen. Bueno. Izan ere, gaur lekalen mundu eguna da. 2018an ospatu zuten eguna ofizialki lehen aldiz. Baina egia esan Nazio Batuen erakundeak lekalen garrantzia sustatzen aritu da 2016tik. Lekalen nazioarteko urtea izan zonetik. Ardi gazta ere gustatzen zaio menbilotuna hobea. Babarrun gorri olkita zapi pergorri eta berdea. Gindila eta pepinilloa nahiago ditu ordea. Gindila eta pepinilloa nahiago ditu ordea. Ni gustuko ditut, bai babarrunak, bai lekak, txitxirioak, aizu baina zein da gaurko menua. Arroza, kokozko kurria eta arrain freskoa, Seychel irletara joango gara, merke. Eta gero Bilbora, mugarik gabe elkarteko Xavier Martinezekin hitz egiteko aukera izango dugu. Asteartean aurreratu genizuen bizitza jokoan kongresua antolatu dutela martxo hasierarako. Gaur kongresuko ekiminen inguruan arituko gara. Eta osteguna da beraz, kafe hutsa hartuko dugu. Gaur, Janire Etxabe dator. Eta ezaztu agenda, itxialdiaren ostean galdutako aukerak berreskuratu behar ditut, Oiana. Asteburua dastatu dezakegu orduan dagoeneko. Bai, eta 132 egun besterik ez dira falta udararako. 132. Zezenbaki politea 132. Gaur otxaiak 10 ditu eta osteguna da ongietorri guztioi, bigarren kafearen menu gastronomiko kulturalera. Zuekin jaun Andreok maite ditu babarrunak, lekak eta txitxirioak, maite du dantza eta musika, maite du parranda, drogarik gabe mugarik ez, eta besteen bat lelo, baina batez ere, maite du tolosartasunarekin gurekin borrokan ibiltzea. Oiana Maritoren agenbe, arratsaldeon! Arratsaldeon! Berak maite du hori guztia eta tolosartasun erronkauetan tolosartasuna defenditzea. Goiuri ezei zarandia, arratsaldeon. Hemendik esan dute, Tolosako babarrunak zeonak albizturren onenak. Goiurik zesango dizue ba? Noski baiet. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 335 garrena du, arratsaldeak laizzer izango ditu 4 eta 10, oraindik segundu batzu falta zeskierlojoari, baina tira, hortxe eta 10 gaur otsaiak dituena, gu ez gara 10, 3 gara, laizzer gehiago izango gara, eta zuekin
are gehiago. Urrengo 2 ordua. Gurekin igarotzeko plazerra baduzue, plazerra gure ere izango da. Eta ez baduzue, guk hemen jarraituko dugu plazerra hondiz. Ongi etorri guztioi. Eta noski maite duten tarteari heldu behar diogu, maite duten eta maite dut ezen tarteari zedagoneko gure lankide Mai Gorostiagak bidali dugu berea. Ikusi dugu notizia bat, Solana del Pinon 6.000 bat urteko pintura batzuk suntsitu dituela, norbaitek Espainiako bandera marrazteko. Figura antropomorfiko oso baliotsuak eta norbaitek ez jakintasuna eta lelokeria medio suntsitu dituenak eta txilotu duten norbait? Ez dut uste. Orain dibintzat. Gaur eguerdiko berria da eta Mai Gorostiagak badakizu, gainera, espeleologia eta geografia orokorrean eta oso maite dituela eta, alaxe bialdu dugu eta alaxe kontatu behar genizuen. Gure entzulen artean norbaitek maite dutik bialdi du, ez, orainik ez daukago maite dutik, beraz, gure helduko digu. Oiana Maritorena genbe, zer duzu? Ez errez, banekien hemendik hasiko zinela. Beti ezkerretik. Bai, baina bakizu duela gutxi jakin dudala hori? Eta nik konturatu gabezuk esan zen idan. Eta nik hori xesan nion inigorin, nigre nekiela. Bai, gezurra dirudi ba? Bueno, ez dakit, nahiz erratian eskuinetik asteak ere zentu handik ez du leluk izango. Nik banuen lagun bat, eskuindarra esaten zen, beti dudan aurrean eskubitara. Beti gemiltzan burrukan, nik dudan aurrean beti ezkerretara, eskubitara. Barra egiten genuen, batzutan alternatibarik etzegon, norabide beharrezkoitakoa ikusten zen onda. Iregin, eta Beraz, ezkerretan eserita daukadala Oiana Maritorena genbe, zein da zure maite dut? Aurrekoan elkarrezketa bat entzunuen irratian, eta arkitekto bat ari zen gauza ezberdinei buruz hizketan, oso gauza interesgarriak esan zituen, eta galdetu zioten zeintzen berak orain arte egin duen lanik interesgarriena, edo zeintzen amesten zuen lan hori, ez? Eta askotan, igual esango nuke, esango duola arkitektura eraikin ez dakiz zer bat, eta esan zuen bere ametsa, edo berak arkitekto izan nahi zuela, edo desio zuela, bere amonak eraikinean igogailua izan zezan. Eta hori egin zuela. Eta hor nirutu zitzan, hain polita? Eta hain gustora entzunuen, kontatu zunean, esan nuen, ze polita ez? Azkenean, betetzen gaituzten gauza txiki horiek, eta gure lanbidearekin ere hori egiteko aukera izatea, eta beretzat hori zela arkitekto izatetik, gustuko zuen arloietako bat, eta oso polita irutu zitzan, eta esan nuen begira. Ze polita. Zein da zure maite dutago, Juri? Nik maite dut eza. Daukatu gaurkoan. Normalen maite dutak edukitzen ditut, baina gaur maite dut eza da. Eta ez dut maite dut ez, arrakala digitala. Eta bereziki, bankuak eta adineko pertsonen artean gertatzen ari dena. Eske, adinekoek arrazoi dute. Ezin dugu orain dena hasieran COVID-aren aitzakiarekin, orain ezakitzea aitzakiarekin, dena digitalizatu eta dena online egin, eta ja ez ongo aurrez aurreko arretarik, eta horrek
alde batera uzten ditu gure gizarteko pertsona asko eta ez zait bat ere gustatzen. Maite dut nola ari diren mugitzen eta zen mugimendu sortzen ari diren adinekoak honi aurre egiteko, firma bilketak direla, udaletxekin hitz egitea dela, hori maite dut, baino bankuen jarrera ez dut maite. Eta horrez gain, adinekoekiko jarrera itxusi honetaz gain, herri txikiekiko ere horrelako jarrerak ikusten ditugu. Adibidez, azkeneko egun hauetan, Kutxabankek itxi ditu kutxazain automatikoak Berrobi edo Bidania bezalako herri txikietan, zenora herri txikiak diren, hortxe, bosta jola guri zer egiten duzuenan, eta jendeak behar ditu. Beraz, ez dut, bat ere maite, gero ekintza sozialaz haua beteko zaien, eta gero bat ere ez duten egiten banku. Gorkak dio nire maite duta da oraindik nabilela jende aurkitzen Izaroren kontzerturako Belodromon ezagutzen aldezuen norbait. Euskal Herria osoan egongo data, Gorka. Gorka, zuarea jun eta indezakezu Doneten anuntzioa bezala, guatzen zea Doneten anuntzioaz, guatzen zeate, Doneteak ateratzen ditudanean lagunak ateratzen dira txoko guztitatik. Gorka, zoaz Belodromora, Donete paketearekin, atera Doneteak eta roba, denak egongo gehan, mundu guztia. Belodroman zein izan daiteke ezagunagoa, Izaro Andres zelaieta edo ez da zelaieta? Bai. Edo Gorka Santesteban. Gorka Santesteban. Bueno. Ia izi fenomenoa, Gorka. Nik maite dutez labur bat daukat. Eta da, gaur, ikusi da telebistan, ez dakiz zenbat informatibotan eta zenbat minutu kalean maskarilla erabil behar ez dela kontatzen, kazetariek maskarilla jarrita zaukaten bitartean. Edo zuzenean kentzen zuten bitartean. Ikustagun, hau, Juanian Ziortxagak inoiz kontatu zuen bezala, iruzur erraldoi eta ulertezin baten erdian gaudela sinisten dugula, kalean egotea maskariarekin iruzur erraldoi bat izan da, azken astepiletan, eta, zientziari akaso beti izan da, iruzur handi bat. Horrelako entzute ematea eta olako oihartzuna eta batez ere zei ridikulu pila egin diren telebizetan, publiko eta pribatuetan musukoa jarrita kalean zuzenekoak egiten edo statementak egiten edo aurkezpenak kamarera egiten benetan lanean eta inguruan inora ez daukan kazetari horrek maskariaren edo musukoaren inungo beharrik etzuenean, baina ridikulo guapo xamarra. Eta gaur, ridikulo horri, inozokeria sentsazio horri, intzaio gorazarre mugagabea. Eta, ez dut maite, pena ematen du. Ze, badirudi, ez dagoela inorrez, batzutan gauzak pixkat pentsatzeko, eta 10 minutu gaur, musukoa dela, eta ez dela, zenbat informatibotan, zenbat berri emaile kakamaten. Nik uste ez dela hori gertatzen, Ez dela ez dutela pentsatzen. Kontrakoa. Oso ondo pentsatuta daukatela beldurrak gehiago saltzen duela eta beldurrarekin errazagoa dena ez dakit, euren nahietara moldatza. Bai. Nik uste badela pixkat, Beldur bai, puntu bat. Uste dut ez jakin ere badakigu, neurri batean nola funtzionatzen duten agenda informatiboek, ez dagoela gaitasunik agenda informatibo horietan erabakiak hartzeko azkar, sartu gara dinamika batean non egunero informatiboak ireki behar izan diren pandemiaren datuak ematen inongo interesik ez zuenean. Oraindik inork ez digu esaten egunero pandemiagatik hiltzen diren horiek zenbat portzentei suposatzen duten eguneroko heriotz tasa orokorraren gainean, eta zergatik hiltzen den beste jende guzti hori. Ze bizitzak aurrera darrai eta zorionez heriotzak, zoritxarrez heriotzak ere badatoz beste hainbat arrazoiengatik eta uste dut begibizaz galdu ditugula. Ulertzen dut diozuna, Goiuri, baina uste dut badagola ere holako erosotasun kolektibo bat, ez benga, pandemia zitzegin behar da egunero 10 minutu, aspertu garen arte, eta aspertuko gara horrelako batean, eta 10 edo gehi edo. Eta, bai, nazkatuta gaude. Bai, pixka nazkatuta, eta ez dut maite bat ere, eta gaur ridikulo kolektibo bat ikusi da telebistetan, musikoa jarrita, kalean, zuzenekoak egiten, musikorik behar ezten garaia hobetan, inor egongo da, esaten ari naizen honen aurka, da oso ondo, baina, venga, ja nahikoa.
Gobara buru gainetik jaitsi eta solasaldi eta kultur proposamenez osatutako podcast feminista aurkeztera gatoz. Feminismoaren alde eta arrazakeriaren zein imperialismoaren aurka bidea urratu duten emakumeez ariko gara. Simone de Beauvoir filosofo eta idazle frantziarra izango da lehen protagonista. Bera etzala feminista, jakin minak bultzatuta hasi izan liburua idazten. Bere helburua zen, gizaki emea, ze gertatzen zaio kulturan, gizartean nola bilakatzen da gero emakume. Patriarkatuak aldatu dituela ere bai bere mekanismoak, birformulatu dela eta moldatu dela beste leku batzuetara. Gainditu ez dugula oraindik Beauvoirrek ez bere lanean atera zituen ideiatatik oso gutxi edo bat ere ez gaindituko genuela. Gobara, airera, trapuzikinak. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Mila 1957an, Bill Haley Londresera ailetu zen rockero ipar-amerikar baten lehen bira britainiarrari ekiteko. Heathrowkeko aireportuan 8.000 zale zituen esperuan eta sekulako istilua sortu zen. Rock and rolla pixkanaka mundu osora zabaltzen hasia zen 50. hamarkadan eta Ingalaterran bere biziko arrakasta eta eragina izan zuen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aizeak belarrian susurlatu zidan, Irrazeman zoaz orain imendikan. Aipatu dugun bezala, gaur lekaleen mundu eguna da. Eta atzo The Conversation atarian argitaratutako artikulu zientifiko baten arabera, babarrunak, txitxirioak eta lekak dira aldaketa klimatikoaren aurka daukagun tresnarik onena. Zeiritzi zaizue. Nei da nauzatzaizkit hiruak. Bai. Esaten dute, txitxirio babarrun eta lekekin aurre egingo diogula aldaketa klimatikoari. Hola esan da, badirudi pixkat azalekoa dela dena ez. Gehiago sakonduta, bai, nitrogeno sintetikoarekiko menpekotasun oso txikia omen dute lekale hauek. Eta nitrogeno sintetikoa omen da, eragin oso txarra duen horietako gauza bat, klima aldaketarako. Beraz esaten dute, etorkizunean, hiru horiek jaten jarraitu beharko dugula, edo gehiago jan beharko ditugula, ze askoz jasangarriagoa omen da. Baina nik uste dut, hori, ez dakit, esan bezala oso azalekoa dela, eta oso konponbide erraza dirudiela, ez? Aldaketa klimatikoa, zer egin behar dugu, leka gehiago jan, nik uste dut pixkat simplista dela eta benetan gauzak gehiago behar ditugula eta hasteko kontzientzia hartu behar dugula. Eta kontzientzia hartzeko laguntza behar izaten dugu. Horretarako elkarte asko ditugu inguruan, adibidez, mugarik gabe. Eta eurek antolatutako bizitza
Markatu. Bizitza joango zaizu goi hori Bizitza jokoan kongresua aipatu nahi nuen. Bai, saiakera egin genuen aurrekoan, baina arazo teknikoak genituela eta erabaki genuen Xavier Martinezekin hitzordu berria egitea, ze merezi zuen kontatzeko genuenak, merezi zuen programa hortan bizitza jokoan kongresu horrek eskaintzeko daukan guztia, eta horrexegatik gaur osteguna berriz ere gonbidatu dugu gurera, eta gaur esango genuke gure soinu probek ez badigute orain kontrakorik erakusten, Xavier Martinez ondo entzun dezakegula. Xavier, arratsaldeon da ongi etorri berriro bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, mila esker berriro gonbidatzeagatik. Bigarren kafea hartu ohi dugu, gure gonbidatuekin, zurekin aurrekoan bigarren kafe hartzen ari ginen, baina bigarren kafe hori oztu egintzen, eta oso kafezaleak garen ez, kafea txukun ateratzea beharrezkoa zen, eta horrexegatik gaurko hau. Bueno, aurrekoan aritu ginen, Goiuri galdetzen zizun, oraindik gara izote garen, zertarako garaiz, zein mugan dagoen askotan jokoan den bizitza hori, eta, bueno, hausnarketa oso globala, ez? Bizitzaren inguruan, ekologismoaren inguruan, eta eraberean oso sakona, kongresu hortan planteatu duzuena, martxoaren 1, 2 eta 3 izango den kongresu horretan, eta uste dut Goiuri harrapatu genuela, ez? Hasieratik, Tarzila Rivera eta Patricia Bartzen alkartuko zituzten horretan, baina kaso merezi du hasieratik eustea, hain zuzen ere giza eta naturaren eskubideak defendatzen dituzten nei babesteko edo planteatu duten hitzordu honekin. Noski, ze testu inguru pixka bat jarriko dugu aste artean komentatu genuen, baina bada ez bada errepikatu egingo dugu merezi du eta Oianak eskatu digulako gainera. Komentatu genuen bezala, Global Witness gobernuzkanpoko erakundearen txosten baten arabera azken datuak hauek dira 2020koak. 2020an 227 ekintzaile eta naturaren defendatzaile hil zituzten ekosistema eta biodibertsitatea defendatzeagatik. Hori 2020an, pentsa. Urte hartan, gainera, jarduera ekonomiko gehienak bertan bera geratu ziren. Hala ere, datu potoloena izan da azkeneko urteetan. Behintzat, Global Witness datuak biltzen hasi zenetik. Horietatik, 170 baso soiltzearen aurka lan egiten duten pertsonak izan dira. Hau da, gure planetako basoak eta oianak zaintzen saiatzen diren pertsonak. Komentatu genuen adibidez, hauxe dela Berta Cáceres hondurastarraren kasua 2016an hil zuten, bera makroproiektu baten aurka aritu zen urte luzez, presa hidroelektriko batzuen aurka, ze eraiki ezkero, ibaien privatizazioa, kutsatzea eta komunitate indigenak mugieraztea eragingo lukete. Eta bertaren kasua abiapuntutzat hartuta, bizitzak jokoan kongresuan, naturaren eskubideak defendatzen dituztenak babesteko aldarria egin nahi izan dute, eta horrekin hasiko dira martxoaren batean, Tarzila Rivera zea eta Patricia Bartzenarekin. Xavier, lehengoan aipatu genuen bezala, ez da edonolakoa, bi emakume hauek elkartzea, eta abia puntuare kongresuarena, bada maila handiko abia puntua eta pisu handiko abia puntua. Hori da, bai, Goiurik lehen esaten zuen, enpresei, bankuei kasu honetan, baina igual, enpresa gehienei luzatu dezakegu esaldi hau, ekintza sozialaz ahoa betetzen dutela, badaude nazioarteko transnazional edo multinazional asko, hori, ahoa betetzen zaiola ekintza sozialarekin, baino atzean zer dago, aipatu berri duzuena, ez? Ekintzaile sozial asko, kazetariak ere, justo natura defendatzeagatik jazarpen latza jasaten dutena, ez? Ahoa betetzen zaie enpresa hauei, inkluso krisi klimatikoaz, jasangarritasunaz hitz egiten, baita instituzioei ere, baina paradoja hori ematen da. Naiz eta guztia onartua dagon, natura defendatzen duten pertsonak, geroz eta gehiago izaten dira jazarpena jasaten dutenak, geroz eta gehiago kriminalizatuak, eta hain zuzen ere, baita Tarzila Rivera eta Patricia Bartzena, horren inguruko marku orokor bat emango dute. Hau, nola dago panorama, nola dago asuntoa gaur egun, datu ikarragarri hauekin, baina baita ere proposamen klabe batekin. Ez ere egin dezakegun, jende guzti hau, bizitza jokoan jartzen duen
jartzen duten ekintzaile guzti hauek babesteko. Hori izango da martxoaren bateko lehenengo hitzordua, baina martxoaren 2an, asteazkenean, goizeko 9:30 Euskadiko talde politikoak krisi klimatikoa eta eskubide urratzen aurrean mahaingurua antolatu duzue, alderdi politiko nagusien ordezkariekin, denek baieztatu dizuete han izango direla? Baieztatu digute, danak izango direla, baina oraindikan egia da, badaudela alderdi politiko batzuek, oraindikan ez digutela esan nor etorriko den. Bakizue askotan alderdi politikoetan ibiltzen direla, segun beste alderdiko nor datorren, nik bata o bestea bialduko dut. Baina, bintza badakigu Aitor Esteban izango dela Euskal Alderdi Jeltzaletik, Miren Gorratxategi Elkarrekin Podemosetikan, eta Eneko Andueza PS Euskadiko Ezkerratikan. Rendikan beste orduan jende ezaguna da, jende pixutsua, eta uste dugu lehen aldiz elkartuko dela maila honetako politikariak Euskal Herrian kontu hauetaz espreski hitz egiten. Eta noski EH Bildu eta Alderdi Popularreko kideak ere egongo dira. Baita ere ezagunak izango dira, baina oraindikan ezin dugu esan konkretu zein izango den. Hau interesgarria izango da oso, ze alderdi bakoitzak bere ikuspuntua du gai honetan, behintzat. Ez dakitor, Xabier, azteko kontraste handia sortzen duzu, ez? Artzila Ribera bezalako aktivista ketsua bat, edo Patricia Bárcena bezalako emakume, ez dakit, jakitun eta implikatu eta aktivista bat herriaren defendatzaien bulegotik, eta batean diskurtso oso bestelakoa bihurtuko da bost ordezkari politiko hauekin, eta ez dakit hor ere ze aurrikuspen dituzuen antolatzaile bezala, ze horrelakoetan askotan diskursoare oso neurtua izaten da, konpromisoak ere justukoak, eta ez dakit tramite modura edo pasa beharreko hitzordu modura, edo esperantza baduzuen benetan bestelako, ez dakit, ondorio eta edukirik aterako ote den mailinguru hortatik, ze esan da bezala, politikariak, ordezkariak, maila hondiko ordezkariak dira denak, bai. Erronka hori izango da, ez? Hain zuzen ere, euren alderdietako hoja de ruta edo horrek dioena ateratzea eta apur bat busti egitezen. Neurtu barko dugu, zen noski ez da erraza, beraiek ere betekizun batzuk dituzte eta ezin dute batzutan hortikan atera, baina saiatuko dira eurak eroso dauden espazio bat sortzen eta aldi berean ere mamitxoa izan dadila espazioa. Nola lortuko dugun? Ez dakit, egia esan oso ondo, baina bai egongo da gaztetari bat, pixka bat espazioa errazten edo moderatzen, eta ziur gutakon edo nor jartzen bada, baina hobeto egingo duela. Orduan, espero dugu zuku pixka eta ateratzea bai. Hor badira ondoren eguerdiko 12etan, asteazkenean bertan, atxeden tartetxo baten ostean, borroka kolektiboak lurraldeetatik izendatu duzuen tartea, eta hemen kasu konkretuak, astekoa kasu Hondurastik abiatu gaitezke, ze hor ere, sartuko zaretez, gai konkretuagoetan, eta kasu bakoitza zertxo baitzukutzen eta aztertzen, ez? Bai, aurrez esan dugu, politikariak ekartzeak ere, nik uste baduela, pixka bat jendarte zabalagora iristeko nahi hori, gai hauek jendarte zabalagora eramateko, beraiek zenbat gustitzen diren, nahiz eta horri ez dakigun, eta orain, bai nahi dugu, horren ezagunak ez diren kasuak eta borrokak irudikatzea, ez? Eta hor, bai Honduras, Cantabria, Cáceres eta Kolonbiako kasuak ezagutuko dugu. Bai natura eta bai pertsonen eskubideak urratzen diren kasuak, eta bai borroka kolektiboak azaltzeko, ez? Esaterako Honduraseko kasuan Jessica Trinidad egongo da, Honduras lehen berta Cáceres aipatu duzue, natura defendatzeko eta pertsonen eskubideak defendatzeko toki okerrenetarikoa da, zergatikan jasaten den jazarpena eta bereziki emakume jasaten duten jazarpena latza da. Ondoren, parke eolikoen eta energia berrizagarrien kontua edukiko dugu, ez? Zen, egia da behar ditugula energia berriztagarria sustatu, baino zein preziotan, ez? Gertatzen ari da gaur egun landa eremuetan, ez bakarrik estatu mailan, baizik eta Europa mailan eta beste herrialde batzutan ere, lehen bizitzeko nekazaritzarako
edo abeltzaintzarako edo biodibertsitatea kontserbatzeko ziren lurrak, orain bideratzen ari direla, parke eoliko handia jartzea, eguzki plaka handia jartzea, eta abar. Ondorioz, herriak despoblatu egiten dira, hirietako jendea areagotu, eta bueno, pues, fenomeno horretan sartzen dira, ez? Energia berdeak bai sustatzen ari dira, baina azkenean logika kapitalista batetik, ez beste energiak ordezkatzeko, baizik eta gehiago ekoizteko, ez? Orduan, hori ere jorratuko dugu, pues, Kantabriako jendearekin, hor dago plataforma para la defensa de los valles pasiegos, eta pixkat euren borroka azalduko dute. Eta gero dago, mehatzaritzaren kontua Kazerezen eta Kolonbian ere jorratuko duguna. Atzo bertan, nik hementxe, hola, publi pixka bat sartuko dut, uzen diazue? Jakina. Naizen bertan oso erreportaje interesgarria argitaratu zuten Laponiako elur oreinak eta parke eolikoenkin gertatzen ari dena kontatzen. Ze hor arazoak daude elur oreinekin, ze Xabierrek esaten zuena, ez? Parke eolikoak jarri nahi dituzte, baina horrek talke egiten du bertako faunarekin, animaliekin, eta elur oreinekin, eta elur oreina dia superpolitak, eta liston pena eman dit. Listo, barkatu. Hori izan, ez baino... lotura zeukan, Xabier. Bai, gatu zeolago. Eta oreina dia superpolitak. Xabierrek esandakoarekin. Bai, eta enpresa berdina daude atzean, ez? Alde batetikan energia berdea askatzen dizute, edo irudi berdea dute, naiz eta agian ekoizten edo merkaturatzen duten energiaen ehuneko oso eskas bat den benetan berdea, ez? Beste kontua da. Eta horiek martxoaren 2ko kontuak dira, baina martxoaren 3an oraindik gauza gehiago dauzkagu, eta hemen komunikazioaren munduan sartuko zarete. Komunikazio krisien aurrean. Hemen ere mai ingurua eta, gonbidatu ugari. Hori da, bai. Azken batean ere, natura da defendatzen duten pertsonen aurkako jazarpena dagoen moduan, ere, komunikarien kontrako jazarpena eta eraiketak ugari dira. Horren dela gutxi edabidetan Mexikoko datuak ateratzen ziren, Mexikoko datu larriak eta beldurgarriak, Guatemalaren ere antzeko zerbait gertatzen da, informatzeagatik eta salatzeagatik jendea kazetari asko akatu egiten dituzte, eta zuzeneren Guatemalako Kimi de Leon ikertzailea eta kazetaria eukiko dugu mailan, azaltzeko pixka bat eurek prensa komunitaria izeneko horretan kazetaritza komunitarioa zertzan datan azaltzeko, eta gero ondo ezagutzen duzuen talde honetako Iñaki Soto garako zuzendaria, eta Patricia Simon La Marea edabideko erreportaria, bera giza eskubidetan eta generoan aditua da, eta pixka bat, politikariak hartzen dituzten erabakia garrantzitsua diren bezala, edabidek ematen duten ikuspegia ere ezinbestekoa da gai hauek jendartzeratzeko, orduan hori interesatzen zaigu pixkat ere ikertzea, eta arakatzea nola jorratzen diren gai hauek, eta nola beharko duketen jorratu edabideetan. Beste ere egongo da, baina oraindik ezin dugu ez dago konfirmatuta izena, baina momentuz 3 hauek, bai. Kongresua beraz martxoaren lehen egunetan, eta entzuleari dagoeneko uste dut argi geratu zaiola oso interesgarri izango den kongresua izango dela, baina zein da publiko objektiboa, zein da zuen helburua, jende arruntari bideratutakoa da, adituentzako bideratutakoa da, fisikoki ikusteko modukoa, streaming bitartez, formula guztiak, konta iguzu, Xabier? Bi erataran jarraitu daiteke, bai streaming bitartez, Euskal Herriko Unibertsitateko Paraninfoaren webgunean, hor jarraitu daiteke zuzenean, baina gu jendean ematzen dugu etortzera. Zen bestela horren jende garrantzitsua ekarri eta jendeaz da dugu erakartzen, nezki gelituko gea. Ez, serio esan da, bertaratu ezkero, aukera gehiago ongo da parte hartzeko noski, izlariekin hitz egiteko, galdera planteatzeko, eta bar. Ikuslegoa, denetarik pixka bat, ez da espertoentzako kongresu bat, baizik eta ulergarria eta gertukoa izango da denentzako. Badakigu gai hauekin inungo harremana edo inungo
gertutasunik ez duen jendea bakigu ez dela etorriko. Baino, bueno, nik uste interes minimo bat duen jendea, naiz eta oso barneratuta ez egon, primeran etorri daitekela. Gure webgunean, mugarigabe.org webgunean dauka izena emateko tokia, garrantzitsua da, lehenbailen jakitea guk zenbat jende etorriko den. Ikuspena izan dezazuen, bai. Hori da, eta beste zotze galdetzen ziren, Inigo, ja pasatu zait. Ez bai, streaming bitartez eta fisikoki jarraitu daitekeela, publikoari dagokionez, uste dute argi geratu dela, ez? Hitz egiterakoan ere gaien inguruan edonorrentzat aski interesgarriak diren eta giza eskubideekin, ekologiarekin eta mundua eta gure bizitzak errespetatzeko apostuekin zerikusia duela. Eta edonor egon daitekeela, horrek interesa pizten badio kongresu hau gozatzen eta kongresuan parte izaten eta uste dute Xabierrek aipatu digun bezala, beti dela bereziagoa, bertan egon, atxeden aldietan ere sortzen dira aukerak askotan ponenteekin, partartzaileekin, solasalditxoak izateko eta beste modu batera bizi dira gauzak aurrez aurre eta ezuraragiz. Beraz, egu gonbidatzen zaituztegu, mugarigabe.org webgunean sartu, eta bizitza jokoan kongresu hontan izena ematera, aukerarik ez baduzue, ora aipatu dugu, HUko Paraninfoaren webunean ere, jarraitzeko aukera izango dela, eta guk bigarren kafetik ere martxoko lehenengo egun horietan, hartuko dugu tartetxorik Xabier edo taldekideren batekin, kongresua baloratzen joateko, eta momentu batzuetan ere, zuzenean bat egin, erretransmisio horiekin, eta ponenten eta bestelakoen hitzak entzuten joateko. Xabier Martínez, Mugarigabe elkarteko kide eta dagoeneko bigarren kafearen ia kolaboratzaile esan genezakena, ze aste honetan bigarren txanda izan dugurekin, mila esker benetan berriro guretzat arte hartzeagatik, zorterik onena, eta esandakoa martxoaren lehen egun horietan izango dugu elkarren berri, eta jarraituko dugu kongresu honen nondik norakoa bigarren kafetik. Hore, mila esker zuei, bakarrik esatea ez dala bakarrik salaketa izango, baizik eta ezagutuko dugu pixkat mobilizatu edo parte hartu nahi duen edo zerrentzako mugimendu asko eta alternatiba asko ezagutzeko aukerare egongo dela, eta, mila esker, emandako tarte honengatik. Eskerrik asko zuri Xabier eta esandakoa, harremanetan izango gara. Segi ondo. Mila esker garote. Aio. Llegaremos a tiempo. Amazazpi minutu arratsaldeko bostak izateko naiz irratiaren sintonian, zuzenean bigarren kafean aurrera goaz. Eta segituan jaz giroetan murgildu behar dugu eta ondoren ur epeletan murgildu behar dugu badaukagulako alako ez dakit bidaia edo nola deitu, baina Seychelletara joango gara. Beraz, zaudete gurekin eta jarraitu gurekin hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta esan da bezala, jaz giroan goaz aurrera eta nor eta Joan Coltraneekin.
Ez dakigu, ziur, Blue Trainen mitiko hau, John Coltranein kantu, mugarri den hau, entzuteko aukera izango den, baina John Coltrane ondiaren, saxofoi jolea ondiaren musika entzuteko aukera izango da, gaur iluntzean hain zuzen ere kluba aretoan, Mikel Andueza saxofoi jolea izango da, Coltranein doinu eta musika hori gurera ekartzen saiatuko dena, dolan hori egingo duena, Joaquin Chacón gitar jolea izango du ondoan eta Gonzalo Tejada kontrabasu jolea. 70ko hamarkadan, 77an zendu zen John Coltrane, egia esan, Crescent Coltrane izenburupean gaur, emango dute, dagoeneko abiatutako, ez da egin nola esan, zikloaren bigarren emanaldi hau izango da, joan den hilabetean, urtarrilaren bigarren ostegunean Rick Margitza saxofoi jole estatu batuarra izan zen kutxa aretoan eta bakaleran, Parisen bizi den, baina estatu batuetan ere, punta-puntako saxofoi jolea den Margitzak txunditu dut zuen ikuslegoa, eta izan zen askorentzat ez usteko modukoa, ze jende asko orainik ez zuen ekimena erabat ezagutzen, eta jazz mundua maite duenak Rick Margitzak Donostian jotzen zuela jakinda Euskal Herri osotik eta akaso guren mugetatik kanpora hurbilduko zen, hemendik hainbestetan ikusi ez dugun musikari bat ikustera. Helburua 12 kontzertu eskaintzea da, bertan elkarlanean izango dira, Kutxa kulturre bera, baita musikene, Goi-mailako musika ikasketen zentroa, eta baita jasaldia, jaialdiaren antolakuntza berare eta lankidetza hortan, antolatuko dituzte eta denetarik izango da. Goi-mailako nazioarteko izarren kontzertu bi, bat Rick Margitzak eman zuen urtarrian, hori galdu duzu dagoeneko, baina bestea, uztailean izango da jasaldiaren atarian, uztaileko bigarren ostegunean. Bestalde, bertan izango dira, bertako jazz musikariak, euskaldunak, kaso honetan Mikel Andueza eta Gonzalo Tejada. Eta denetarik nahaztuko dute, ze batetik musiken ere arduratuko da euren ikasleen kontzertuak programatzeaz, irakasleenak ere, masterreko ikasketak egiten ari direnak, izango dira jam sesione modukoak ere, eta esan da bezala, Goi-mailako musikari hauenak. 2 kontzertuk, 12 osatuko dituzte, eta urte guztian zehar, helburu bikoitz horrekin, Irian Donostian dagoen talentua ezagutaraztea, horre, musikene konservatorioa, Goi-mailako eskolak sortzen du, bai Euskal Herritik eta asko nazioartetik datozen musikari erraldoiak euren ikasketa fase horietan daudenak, baina oso sasoiko direnak, Irian egotea eta horiek ezagutaraztea, baina bestetik ere, Irian ere jazzalei edo alako kalitatezko programazio handiagoa eta egonkorragoa eskaintzea, ze hemen gertatzen da beste jaialdi erraldoi askorekin bezala. Jazzaldia iristen da eta mundu guztia jazzalea da, baina urtean zehar, esaterako Donostian bertan, jasaldiaren guneetatik 200 metrotara antxe Altxerrin kontzertu asko antolatzen dira eta oso jende gutxi joaten da. Eta berdin esan. Berdina gertatzen da zinemaldiarekin. Zinemaldian hilarak eta gero astean zehar edo asteburu batean joan eta 6 pertsona. Edo bakarrik aretoan. Bai. Sarrerak agortu dira. Norako? Andueza Chacón eta Tejadaren Crescent Coltrane. Berandu xamar abixatu dizuegu. Bai. Hone bada. Bai. Kluba ere ez da oso handia. Eta oraindik mugekin jarraitzen dugu. Bai, klubean 160 100 lagun izango dira. Bai. Agian beste egunen baten ere ustiralean aprobetxa ezatela edo programa ezatela. Uste dut horrela dela, Rick Margitzaren kasuan ere jende asko egin zuen negar berandu. Baina orain badakizue, hilabeteko bigarren ostegunero, jazz kontzertu ikaragarriak izango direla Donostian. Eta egunen baten egingo dugu erreportajetxo bat, gogorarazi da, hau egin behar dugu, Euskal Herriko jazz estenaren inguruan. Ze Bilbon osasun gehiago du, badira Bizpahiru lauleku jazza programatzen eta egiten dutenak gehiago. Iruñak konservatorioare badu, han ere nabari da mugimendua. Gasteizen ere... Gasteizen asarrotu bengo zaizkizu. Ez, Gasteizen ere, noski jazzaldiako, Gasteizko jazz jaialdiak, Gasteiz jazz, jazz Gasteizek, markatu. Sortzen du darane alako bultza da, baina gero urtean zehar ez dago hainbeste mugimendu, eta badira han ere, baina esango nuke, Donostiaren pareko, egonkortasun gehiagirik gabe, eta iparraldera joko bagenu, Baionak eta Biarritzek
antolatzen dituzte gauzatxo batzuk, baina hortik aterata, esango nuke, estenan nahiko jazz gutxi konsumitzeko aukera ere dagoela. Beraz, bueno, egingo dugu alako errepaso bat, ez dakit lurralderen bat utzi dugun, iparralden hirua juntatu ditu, baina benetan hiriburuetan gozatzen da jasa eta ez dut ezagutza zehatzik, baina esango nuke, Donibane Garazin jazz gutxi planteatzen dela, Maulen jazz gutxi planteatzen dela, eta horrexegatik batez ere Lapurdine konsumitzeko aukera izaten dela, hiri handiagoetan, han bai dago mugimendu pixka bat. Baina hau dena ondo aztertuta, ekarriko dugu reportajetxo batean, eta proposatuko dugu plan zerrenda bat, edo behintzat leku zerrenda bat, jakiteko non kontsumi daitekeen jasa. Hau guztia esan da, gaur John Coltrane'en doinuak Mikel Anduezaren ahotik entzungo ez dituzuenez, entzun bigarren kafean Blue Train zoragarri hau 2003ko erremasterizazioa. Bueno, John Coltrane orduan, ez dakit, bere ibilbidearen zen momentutan zen Blue Train grabatu zuenean, ze dagoeneko atzean utzita zituen bibopa, hardbop eta free jazzaren giro horretan ibilitakoa, jazz modalean uste dut orain dimurgildu gabe, baina zalantzarik gabe, bere ibilbidean mugarri izan den kantu batekin ari zen hemen Blue Train hau grabatu zuenean. Eta data behiatu dut, ze esan du remasterizazio 2003koa da, baina noski Blue Train hau, Joe Coltraneek, izen bereko albumean grabatu zuen 1957an, pentsa. Beraz, hortxe zebilen, hardbopean edo, hor nun bait, mundua txunditzen dagoeneko. Minutu arratsaldeko 5 izateko eta aurrera egin behar dugu. Oraindik ere badugu tartetxo bat egin beharra, publizitaterako eta segituan gara zuekin bueltan.
Keep calm and bigarren kafea. Gobara buru gainetik jaitsi eta solasaldi eta kultur proposamenez osatutako podcast feminista aurkeztera gatoz. Feminismoaren alde eta arrazakeriaren zein imperialismoaren aurka bidea urratu duten emakumeez ariko gara. Simone de Beauvoir filosofo eta idazle frantziarra izango da lehen protagonista. Bera etzala feminista, jakin minak bultzatuta hasi izan liburua idazten. Bere helburua zen, gizaki emea, ze gertatzen zaio kulturan, gizartean nola bilakatzen da gero emakume. Patriarkatuak aldatu dituela ere bai bere mekanismoak, birformulatu dela eta moldatu dela beste leku batzuetara. Osea, gainditu ez dugula oraindik bugarrek ez bere lanean atera zituen ideiatatik oso gutxi edo bat ere ez gaindituko genuela. Gobara, airera, trapuzikinak. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Gelditu makinak. Saiatu zara inoiz maonesa egiten? Dataile txiki batzuk kontuan hartuz gero azken emaitza asko aldaliteke. Alegia, aldea dago, irabilagailua hasieran ontziaren ondoan mantentzen duzun eta ondoren pixkanaka mugitzen hasten zaren edo ez. Baten bati okorrituko zitzaion hori ere. Okorrentziak izan dutenak gurean ditugun Carlos Alejandre eta Hortziak izu. Etxetresnen ordezkapen urteen kalkulua garatu dute. Jakina, aintzat hartutako parametroetan badago alderik. Alde ari garela, beti alde gauzkan kolaboratzaile baten txanda da. Arantxa Idieder dugu gurean eta eskuti dakar Martia Irigoyen biharko lurraren elkarteko kidea. Aldeak alde, aldiro ez gara deskubritzen aritzen. Tartean, aholkuak jaso zalea gara eta horretarako bi pilulagile izango ditugu aldean. Energia pilularen arduradun Oier Etxebarria eta musika pilularena Etxaun Arregi. Ez alde egin entzule, gelditu makinaken 17. abiatzearla eta. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Bueno, orduan zer diozue, seitxeletara guaz? Barkatu, mikorak irik ez ditut egin. Bale, baina orduan lotu gualak. Bai. Ai, ze ondo. Gazkin hartu barko dugu, seitxeletara. Bai, baina prest. Bale, prest, eseri, Cabin crew. 1, 2, 3, 4, cabin crew. Hau ez dugu nahi, hau nahi dugu. Zondo dituzun cabin crew. Berriz? Cabin crew, 1, 2, 3, 4, let's go, go to the right, cabin crew, calling to cabin crew. Baina gaur osteguna da, eta gaur bideiatu behar dugu. Bai. Bihar ez dugu bideiatuko. Ai ba. Horregatik bideiatuko dugu. Ze ondo, beti esaten un ostiranetan bakarri bideiatuko dugu. Ez, gaur ere bai. Oiana, indugu zugatik. Oi, eskerrik asko. For you. Thank you. Ba, galdera badaukatzu entzat. Bota. Erosi nahi duzue irla bat? Ez dut uste. Ez dut oso argi ikusinik ere. Ez, Ez ki ikusten de Santa Clararekin egiten ari direna eta esaten dut, Bezeo bea egin ari izango da, ez? Ingo genuk ez raitu. Bai, ez da. Bai. Perejilaren prezioan daude eta. Bai, bota. Bueno, hori da, lehenengo prezioa galdetuko dugu. Iristen mazaigu, bai, bota. Ba, begira, nik kontatuko dizuet, baina norbait ikusten ari bada edo streamingetik jarraitzen bagaitu, hementxe jarri dugu guk mapatxo bat. Mapa honetan dauden, momentu honetan salgai dauden irlak. Eta ikusten duzuen arabera, ba, begira, adibidez, 2 milioi hemen Rion, Brasilen, irla bat, 2 milioi euroren gatik. Zer iruditzen zaizue? Bueno, aukera bat izan daiteke. Aukera bat, bale. Gehiago nahi duzue, venga. Bai, beste bat. Ba, hauxe, hola, merkean txen. 123 milioi. Ba, hortxe.
Phuket, Tailandia. Phuket. Ez da aukera txarra, Ez? 133 milioi. Merkegia, kaso. Ba, zeo zeukiko. 5 milioi Tailandian. Honek jartzeu isla pribatua, bestia ez da pribatua, ala? Bai, jartzezun. Honek bai, ados. 133 milioien truke. Pribatu termik ez badu. Pribatua ez, da lagunak ere erosiko dituzu akaso. Ez, kapitalismoa gori ere egiten du. Egia da. Ba, hemen, 3 milioi, Kanadan. Honek etxea dakar. Hau merkexegoa da, ez? 3 milioi. 3 milioi. 960 metro karratu jartzen du? Bai, etxeak. Hori, etxeak. Ka batzuk etxeak indatoz, beste Claro, batzuk gutxik beste batzuk akaso. ez. Hau da, dokogun prezioa. Eta 133 milioi da hemen ikusi dugun Garestina, baina niri beste batzuk beldur gehiago ematen didate. PAC jartzen duten hauek. Hori, auskalo... Honek esan nahi duelako... Galdetu aurretik, ia. Bada ez ze preziorik ez balin badu jartzen. Hori gazterirati da, PAC zer da? Preguntar antes de... Consumir. De consultar, de consumir, de qué? Ez dut ulertzen? Prezioa konsultar. Ok. Vale, prezio orduan, enun ulertzen benetan, zan txiste bat. Oiana, zola, baina zan txiste bat, enun ulertzen. Baina ez, nola jartzen du. Tira, agian zuek ez duzuen irlarik, ez dut ulertzen zergatik, baina egia esan irla bat erostea gaur egun luxuaren erakusle handiena izan daiteke. Ze etxeak, bai, badauden merkegoak eta garestigoak, baina tira, etxe bat, erosi dezakezu diruduna balin bazara ari nahiz, Nik adibidez ezin dut etxe bat erosi. Baina diruduna balin bazara, etxe bat erosi dezakezu, eta zure lagun dirudunak etxe erosi dezake, baina irla bat erostea gutxi batzuen esku dago, adibidez. Celine Dion abeslariak erosi zuen irla bat. Baina gauza esan baizut, behin irla erosita, da lehenago helikopteroa ja badaukazu. Aurretik edo barkua. Dana baina ez, jende hau bizian abiduran helikopteron. Bale. Eta barkua, dana aukiko dute. Dena aukiko dute. Bueno, galdetuko diogu Celine Dioni elkarrizketa guztikotara gonbidatuko dugu, eta galdetuko diogu. Ze Celine Dionek adibidez badauka irla bat. Johnny Depp aktoreak badauka irla bat. Tiger Woods golflariak ere, Suedian erosi zuen irla bat, eta entzun dut, ez dela inoiz joan. Oso ondo. Erosi zuela eta ez duela... Oso zurruna da, ez daukazu lorik eta. Bueno, inigo mesedez. Baina, egia esan, irla bat erostea bezalakorik ez dago munduak jakin dezan benetako diruduna zehala. Ze bestela zertarako erosten duzu irla bat. Jendeak jakiteko ze dirutza daukazon. Baina gaurkoan, irla bat erosi zuen gizon baten historia kontatuko dizuegu. Eta hala ere, luxutik urruti dago kasu hau. Gizon hau berezia baitzen, eta erosi zuen irla, are bereziagoa. Brendan Grimshanen historia kontatuko dizugu. Gizu zein den Brendan Grimshan? Zuk, esango diguzu? Nik gidoian saltxatzen ikusi zudalako lehen zerbait. Gizon ingeles honek, 1972ko udaran, bidaitxo bat egin zuen, oporretan, eta Seychelletara joan zen. Seychellak dira, Indiako ozeanoan, 115 uarte dituen archipielago bat. Une hartan, Brendan Grimshaw editorea zen, eta ekialdeko Afrikako egunkari garrantzitsuenetako batzuentzat lan egiten zuen. Baina, esaten dutenez, gure lagun Grimshaw, oporrak baino zerbait gehiagoren bila zebilen. Ze Tanzaniak independentzia aldarrikatu zuen aurreko urtean, Keniak urtebete geroago lortuko zuen, eta orduan Grimshaw kontratu zen, ni lanik gabe geratuko naiz. Ze ordura arte noski koloniak zirenean, hortxe, kazetari zuriak, hango egunkarietan gauzak idazten, baina independentzia lortzen bazuten pixkanaka herrialde guztiek, bertako jendeak lortuko zuen lana, eta berak bazekien lanik gabe geratuko zela. Beraz, Grimshanek norabide berri bat bilatu zen bizitzan. Naturara gehiago hurbilduko zuena. Which could lend themselves well to tourism development. So why not allow that? The point is that badakizu zer gertatu zitzaion? Oporretako azken egunean, gazte bat hurbildu zitzaion, Seychelletako hiriburuan, Victorian, eta galdetu zion ea arte bat erosi nahi zuen. Nik zuei galdetu dizuedan bezala. Hoxe, oso erraz. Grimshanek, baiezkoa esan zion, eta elkarrekin bidaiatu zuten Moyenera.
0,089 kilometro kuadroko ondartza batera. Seychelleko uharte handienaren iparraldeko kostatik 4,5 kilometrotara. Grimshaw berehala maitemindu zen bere isiltasunaz eta bere landare mataza basatiaz. I just think that's sad. So I just wanted to find out. I want to find out why that is. Mundutik urruti, baina irla nagusitik nahiko gertu, esan dugu 4,5 kilometro, hau da, paradixu bat. Grimshanek, moieneren truke, 9.000 euro ordaintzeko akordio sinatu zen, zeiru itzen zaizue. Ez dakit jartzen balantzan zenbat diru zen hori orduan, baino hala ere gaur egongo prezioetatik oso urrun behartzen egon, ez da? Bai, nik uste bai, ez? Bai, horrela etxe. Prezio hortan akaso, Erosiko zenuke agian. Igual bai, baina jungo nintzateke. Noski, ez da garbuz bezala. Hor edukita, noski, oso ondo, oiana. Uhartea horrela lortu zen. Uhartea berea zen, baina moien erostea ura zaintzea baina asko zerrazagoa izan zen. Uhartean bizi ziren arrantzale familia bat izan ezik, moien abandonatuta egon zen hainbat hamarkadetan. Orduan, imaginatu dezakezue nola zegoen abandonatutako irla bat. Testuinguru pixka bat. Moien, Seychelletako barneko uharterik txikienetakoa da. 400 metro luze eta 300 metro zabal besterik ez ditu. Inigo hori futbol zelaietan zen bada? Futbol zelai batek luzeran 100 metro dituela esan dezakegu oro bilduz. 4 futbol zelai luzeran eta zabaleran jarriko bagenu futbol zelaia 3 edo futbol zelaiaren zabalera hartuko bagenu 6. Imaginatu 9 futbol zelai, gutxera bera. Eta hori da, puntatik puntara, zenbat minutu? 400 metro oinez, 5 minutu eskaz dira. Zola barri. Titxa, alde batetik besteak. Ez, Ondartza batetik besteak. 6 kilometro orduko abiaduran ibilba gaitezke, gutxera bera, 15 minututan egiten dugu kilometro bat, azkarxiago, 10-12 minututan egiten dugu kilometroa, 400 metro 5 minutu bai. Zora garri, aldenik alde, 4 minutu. Gainera, punturik altuena, 61 metroko altitudea, baina ez errez, osea, ur ertzetik 61 metrotara, hau da, ez da Everestea igotera bezala ba, ez da hernio edo txindoki bezala ba. Ez. Txikia izan arren, uhartearen edertasun naturala berrezartzea lan handia izan zen. Ze belar gaiztuek oianpea oztopatu zuten, eta uhartea hain zegoen sastraka zestalia, erortzen ziren kokoek ez baitzuten inoiz lurra ukitzen. Ai, ama. Hori guztia garbitzeko, Grimshamek laguntza behar izan zuen. Eta topatu zuen. Bide batez ezin jakin zehazki, baina inflazioaren kalkulu egin dut eta 60ko hamarkadako 9.000 euro gaur egun 220.000 euro inguru lirateke. Bueno, alare ikusi ditugun prezioekin alderatuta, baina kaso... Bai, uste dut inflazio bakarrik ez dela, hemen kalkulatu beharrekoa, nien ez ekonomien oso jaioa, baina... Ez noski baino pentsatu behar dugu 60ko hamarkada zela, Seychelletara turismoa hasi zela 80ko hamarkadan. Hori da, inork ez zuen interesa handirik ikusiko bertan, eta diruaren prezioaz gain, irlaren beraren prezioare aldatuko zen. Eta esan dugu, desastre utxa zen irla hori, beraz, ez turismoatetik eta ez inungo ikuspegitik. Desastraka. Desastraka total. Horregatik laguntza beri izan zuen, eta laguntza topatu zuen bertan, Seychellen bertan. René Antoine Lafortune gaztea izan zen lagundu ziona. 19 urte besterik ez zituen gaztetxe bat. Uharte eraldatzen jardun zuten elkarrekik. Sastraka garbitzen, zuaitzak landatzen eta sastrakartean bideak irekitzen. Lan zorrotza eta nekagarri izan zen. Eta Grimshanen bizitza osoko obsesioa bihurtu zen. Ze hasieran bere helburua ara iritsi zenean eta horrelako paradisoa deskubritu zenean, bere helburua zen moien gehiegizko garapenetik bestea. Hau da, berak ez zuen nahi irla hori norbaitek topatzea eta makro, hotel, igerileku, kasino, resort horietako bat eraikitza. Baina gero epeluzeko ametsa paradisu natural bat sortzea izan zen. Bera hil ondoren ere iraungo zuena. Nik galdera asko dauzkat. Bota. Lehenengoa lortu zuen.
Lortu zuen. Baina oztopo asko dukizituen bidetik. Hasteko, esan bezala garbitzen eta bideak eraikitzen eta etxe bat jartzen, eraikitzen eta ibili ziren. Hamarkadak pasatituzten lan horretan. Hoix esan barrun, 4-5 hamarkadaz aritu ziren bertan hori egiten. Eta 80ko hamarkadan, hau da, lan 20 urte zeramatzanean gure Grimshaw gaixoak. Eta bere lagunrenek. Egia da, arrazi duzu Inigo. Ba 20 urte dena txukuntzen eta dena txukuntzegonean iritsi zen hotel kate baten jabea eta esan zion Grimshaw jauna, Mr. Grimshaw, tori $50 milioi. Saldu idazu irla. Eta zer gertatu zen? Esan ziola Tiriri. Ez dizut salduko. Eta triste hoteleko jabea estatu batuetara itzuli zen. Eta lortu zuen, parke natural izendapena edo erreserba natural izendapena, ez da? Hori da, 2007an La Fortune René hil egin zen, eta orduan Grimshaw konturatu zen, benetan zerbait egin behartzuela, leku hori babesteko, ze etzuen semerik edo alabarik eduki, etzen bertan bera eta René bizi ziren, etzokan hola gertuko familiarik hola oinordekotzan irla guzteko, irla babestuko zuena. Eta beraz hasi zen negoziaketetan, bileretan, Seychelletako ministroekin elkarlanean, berak lortu nahi zuelako moien benetan parke natural bilakatzea eta oso babestua babestea, blindatzea. Hori da. They all came to Africa. The roots of rhythm is in Africa. They took it back to America. Eta horrela, jaio zen Moyen Island National Park, munduko parke naturalik txikiena. Don't forget Africa. Duela 10 urte hil zen Grimshaw, eta norbaitek pentsa dezake ze gizon eszentrikoa, ez? Bera eta bere lagun bat 50 urtez irla batean bakarrik bizitzen, ezer ez dagoen irla honetan arraroa behar luke. Baina Seychelletako biztanleek, bertako jendeak, entzun dudanez, beraiek galdetzen badiezu, denek esaten dizue, ez. Gizon hau ez zegoen eroa. Ero batek ezingo luke horrelako aurrera pausoak eman gure naturarekiko. Lehen ikusi ditugu irudi batzuk, dokumental moduko batenak edo, eta bertan, nola zen, a grain of salt o sand? A grain of sand. Sand, areazko aletxo bat. Bai. Irla hain zen txikia eta hain zen vegetazio gabea edo nahiko gauza besterik gabekoa zen, eta hor, ikargarezko lana egin zuten. Milaka eta milaka zuhaitza landatu, zuhaitz horiek landatzeren ondorioz ekosistemak ere hasi ziren sortzen, hegaztiak eragaltzen hasi ziren, dordokak ekarri zituzten, eta batean hori, ez dakit, anistasun edo biodibertsitate ikaragarrian bihurtu zen, ez? Baina berak erosi zuenean islak ez zuen horrelakorik, ez? Horregatik bere lanari esker eta aipatu ditugun bilera horiei esker, gaur egun gehienez 50 pertsona egon daitezke batera Irlan, ez diete usten 50 pertsona baino gehiagori horrega juten, eta uste dut egunean gehienez 300 pertsona joan daitezkela. Ze ez da inor bizi. Inor gizakirik ez, baina gizaki bizi duen asko. Adibidez, 50 aldraba dordoka. Bizi direna hor nahi duten moduan, libreki, askatasun osoz, eta zu joten baldin bazara irla bisitatzea, han ikusiko dituzu aldraba dordoka horiek. Nik azkeneko galdera badaukat, Juri. Bai.
Brendon Grisham eta Rene Antoinen artean amodio historiarik badago? Nik uste dut baietz, ez dut lortu baieztatzea, baina nik uste dut baietz. Bi gizon bakarrik 40 urtez isla batean hor amodioak agertu behar du bai. Nik esango nuke baietz hor bazegoela eta tira horregatik gero oinordekotzarekin arazoak, ze agian Rene etzen bere bikotea, baina beste bikoterik ez zuen eduki Grishamek. Nik uste dut hor bazegoela amodiozko historia bat. Bostak eta laurden naiz irratian, bigarren kafean, zuzenean ari gara, zuekin eta aurrera egin behar dugu, moien irlari bisita egiteko aukera badu inork, mesedez postala bidali handik, bigarren kafera. Edo eraman gaitzazue. Bueno, bai, baina ni errealista ari nintzen izaten, ez da? Eta horren bai, osteguna da, eta agendari heldu behar diogu. Noski baietz. Eta Janire mendia birueltaka. Gure gonbidatuari esango diogu sartzeko. Segituan, asteburuko plan guzti helduko diegu, eta gure gaurko gonbidatu ere atetik sartzen ari da, beraz segituan aurkeztuko dizugu. Baina esan da bezala lehenengo, bihartik hasita dozkagun plan mordoa kontatu behar dizugu. You need to work real hard, boy. You have to sacrifice. Well, if you want to win the heart, respect all the people. Respect all the people. Ooh, respect all the people. Ooh, respect all the people. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Prestatu kuadernoa, atera boligrafoak, edo jarri zuen mugikorra irratxoia grabatzen, eta gero horrela tatzera ibiltzaitezkete, ze plan asko dazkagu urrengo egunetarako. Gaurko batzu bota dizkizu egun, naiz eta sarrerarik ezten geratzen, Mikel Anduezaren John Coltrane omenezko kontzertu hortarako. Inigo gauzatxo bat, zute zertan mobiatera grabatzeko irratsaioa gero Facebooken atzera egin, edo YouTubeen atzera egin, eta entzutezakete gure saioa osorik. Imaginatu daturi gabe geratu behar dutela, edo kobertura gabe egongo direla, edo ez dakit aurrera eta atzera ere, izue, ez dakit. Nik erdibideko pausu bat ematea zen, kuaderno eta boligrafotik streamingean horbueltak ebiltzera, igual grabagailu, igual kaseteko grabagailu bate badaukan horbaitik oraindik, urentzulen artean zuk visualizatzen dituzu guztiak, zera? Larogeita hamarreko hamarkaderen amaieran jaiota, ez da? Ez barkatu. Zuetzinen 80ko hamarkadan jaio eta ibiltzen zara Facebooken oso ondo. Arazoekin ja. Bihar otsaiak 11 izango ditu, ostirala izango da, eta Arriagako Lombo Aretotik hasita 11 plan ere badauzkagu, zuentzat. Bai, bertan kopaz kopa, antzeslana egongo da ikusgai, ez da gogoratuko duzuen aktore lanetan, Inigo Aranbarri, Ainara Ortega, Inoa Hierbe, eta Asier Sota egongo dira, gizonetako bat ezkontzera doa, eta agur festa batean, elkarrekin topo egingo dute bi emakume hoiekin, eta hor, elkarrizketa interesgarri batzuk sortuko dira. Atxaldeko 7:00 bihar. Lubaki Lainotxua H teatroaren ikuskizun hau Bermeoko Nestor Basterretxean izango da atxaldeko 8:00. Winona eta Grace, edo Anne Grace, nahi duzuena. Sopelako Kurtzio Kulturetxean atxaldeko 8:00 eta aktore lanetan Aino Artetxe eta Graziela Doniz. Eta zuzendaren lanetan berriz Alex Gerediaga eta Kea Ziatera. Aktore izatearen nahiaz eta hori lortzeaz hitz egiten du lan honek eta kode eszeniko eta zinematografikoa ere nahastu egiten ditu izenak ere alaxe esaten duen bezalaxe. 3 kortxe,
azukre asko eta brandi gehiegi. Zarauzko modelo aretoan atxaldeko 8:00. Semea pixka bat motelago dabil soilik, joan den astean hemen izan genuen hasier, asteburuan emanaldia zituzten eta honetan ere badituzte. Elorrioko Arriola antzokian egongo dira ostiralean 8:00 eta larun batean berriz Getxoko Musike Barren 7:30. Amuarekin jarraitzen dute Fuix Anaiek eta Maite Larburuk eta Donibane Graziko Bauban zinegelan egongo dira 8:30 ostiralean eta larun batean berriz Astigarragan 7:00. Lehendakari gaia, ikusi du astebururo lan ez gainezka dabiltzala, Elgoibarko herri antzokian etxean bertan izango da Zuaitz ostiralean 7:00 eta larun batean berrizen 7:00. Era decir, gezurrik esan orduan. Ezin gezurrik esan? Ez duela gezurrik esan orduan. Gaur berarekin hitz egin dut, gaio bihar zehazekat eta etxire bai eta topene bilek, baino aurrengo asten da. Aurrengo asten ere tope biliko. Tope biliko da, baina, bueno, igual aste hasierako egunak abrotxatu beharko ditu. Uste dut Elgoibarko emanaldirako sarrerarik ez dagoela daguneko, duela batzu jarri zutela. Etxean arrakasta ez da beti erresi izaten, baina kasu honetan, lortu du, Zuaitzek. Sexberdinak, Aitziber eta Telmo arituko dira Zaldibin begira, Aitziber ere etxe neongoa. Kulturetxean 8:00 ostiralean eta larun batean berriz Ondarrun atxaldeko 8:00. Eta dantza pixka bat, Love Ladies on Fight, Gernika Lumoko Lizeo antzokian 7:00, zait gogoratuko duzuen dantza eta umoreko ikuskizuna zen, ring batean emakumeen borroka irudikatzen zutena, eta hemen irribarreak daude, ez dakit zergatik. Izenburu hori izaten duzen bakoitzen, eta ez dago hartzen abesti bat etorki dela buruz abesti izan. Baina ez genuen asmatu uste duzen. Bai, asmatu genuen, baina ez zuen zer ikusirik Ladies. Vale, oso ondo. Ai! This girl is on fire. Gure gombiotak segitan harrapatu du. Eskerrak emango dizkiute, mikro irikitzen diogunean, ze hemen nik bost saiakera da inorketzuten ulertzen, da hemen aurrenekoan. Hiru o lau aldiz saiatu nintzen, zuek ulertzeko, Agian okerroa bestu zen uneun hartan. Bai, baliteke. Hori ere posible da. El Perdón, beste dantza ikuskizun bat. Eibarko Koliseo antzokian eta Txebi Muradai, dantzari eta koreografoa egongo da, berak sortutako pieza bada, Los Dedae konpainiarena, bera da konpainia horren zuzendaria, eta Juana Acosta aktorea egongo da berarekin. Ez da aktorekin lan egiten duen lehen aldian, ikuste dut behin baino gehiagotan egiten duela eta horrek ematen diela bere lanei ere olako indarra eta pixua. Hemen egoitz Sánchez euki genuenean, aipatu genuen Juana lanean parte hartu zula Txebirekin, Aitana Sánchez Gijonekin, eta kasu honetan Juana Acostarekin egongo da. Lan potentea ematen du, nik uste dut interpretazio handikoa, heriotzari buruz hitz egingo dute, barkamenari buruz, eta seguraski indar handiko lan bat izango da esan bezala, Eibarko Koliseo antzokian ikusteko aukera izango duguna. Gainera olako lana gutxi etortzen dira normalean ona, agian Euskal Herrian pare bat edo lau emanaldi izango dituzte asko jota, beraz, ez da ainerraza izaten olako lanak ikustea. Nomebe, beste ikuskizun bat, Nafarroako Antzerki Eskolan Iruñean egongo dira ostira larumat eta igandean atxaldeko 7:00 eta gorputza izango da adierazpenerako tresna nagusia eta kasu honetan teknologia berrien inguruan hitz egingo dute zenbat aldatu den, egoera, ze konexio edo deskonexio ditugun gizartean eta horren guztiaren artean gelditzeko tartea hartzeari buruzko lan bat ere izango da. Com estimen els adolescents, despertes una part de mi que no conec. Bueno, batzutan aipatzen dut, DJ-ak zein diren, musika beti ez dut nik edo goiurik erabakitzen, eta Ferran Palau gaur goian amaretu nahi ekarri du. Bai. Bueno, egera, Zelklar entzun dugu, Kevin Dain Univers. ¿Cómo se diu? Goiurik katalana daki nola da. Kontatuko guztu zatiak izan katalana, Goiuri? Ez. Bueno, hori guztia ostiralari zegokionez, baina larun batean eta iganderako gauza gutxixiago dauzkagu. Larun batean, arratsaldeko zerbait saltatu edo jana, ondari naiz? Ez, ondo, bai. Ondo, bale. Larun batean, arratsaldeko 8:00 Mungiako lalde aretoan, tarara. Hau ere ipatu izan dugu bezetan? Bai, Ika teatroarena da, Gurtzanein Txaurragak zuzendu duen lan hau, eta hasieran estreinaldiari buruz hitz egin genuenean pixkat kontatu genuen, inoiz kontatu gabeko hainbat umeren historia kontatzen duela, biolina jotzen duen eskatila batek ikusten
ikusten dituela hor eriotzetik datorren jendea, eta bar, uste dut kabareta ere berriz ere hor presente dagoela. Nik oraindik ez dut aukerarik izan ikusteko, baina kuriosidade handia daukat lan hau ikusteko. Aurreko ostiralean Gastezenan izan ginen, Oiana eta biok arima ikusten. Amaia Lizaran. Ostia, larumatean izan zen, Amaia Lizaranen estrainaldia. Ze ondo, Bai. Ai, txintxua, zuk ezin zenuen etorri. Ja. Zer nahi zu? Ba, ez dakit. Badirudi, plana hola bea kanputzita egin genuela edo, Oiana? Bai, nik uste baiet, Etzen hola izan, eta badakizu. Takit ba. Guk sarrera karrapatu genituen eta zuk COVID-a ez dago... Ez da bestek. Baina Gastezenan album izango da, larumat eta igande honetan, 7 herrietan. Hori da, bai, nik behin gaizki esan nuen gogoratzen duzu sanuela album astu. Bai, asteburu honetan da jareñon. Ez, asteburu honetan otsailaren 12, 13, album Donostiako Gastezena. Ikusi doanean gidoien esan eta larumatutan ezin dut, baina igandean bai. Ai, nik igandean ezin, baina larumatean bai. Nik bi egunetan aldut, beraz. Proposamen orotara irekitan nago. Eta afaltzeko ondoren jatetxe ezberdin aukeratzen baduzu bakoitzak, emanaldia bibider ikusteko arazorik ez daukate. Beti da, bigarren ikuskeran beste zerbait deskubritzeko aukera. Bueno, guazen bixi aurrera. Larumatean Gasteizko printzipal antzokian, 7 herrietan, Gran Bolero. Eta gainea 2008an saritutako ikuskizuna. Hoxe, Max saria jaso zuen dantza ikuskizun onenaren sari hori, eta 6 dantzari Madridla daude, eta 6 dantzari Bartzelonar. Bitxia ez dakit zergatik, baina 12 dantzari hor holtza baten gainean ikustea, hori ja, plazerrutxan ikuste izango dela. Eta eusteko aleginari, indar horri, eta plazerrari buruz egindako lana da, boleroa. Plazer baduzue, hortxe zuentzat plana. Eta igandeari dagokionez, badauzkagu bestelakoak ere. Arratsaldeko 8etan, Gezala aretoan, Lezon, Jerma. Bai, nik pentsatu dut. Ona joan behar dut, ezin. La dramatika erranteren egokitzapena da, Maria Goirizelaia zuzendaritzan, Ane Pikaza aktore lan edo protagonista lan honetan, eta Jerma García Lorcaren lan horren egokitzapen bada. Pixkat egokitua, emakume edo protagonista artista bilbotar famatu bada, senarra negozio gizona, bikotekide oiarekin guraso izateko aukera zegoen, aizpa bat, ama, familia giro hori, baina eguneratua. Eta nire beldurrik maiteenak, Berriozarreko auditoriumen atxaleko 7etan egongo da antzeslan hau, eta beldurrari buruzko lana da. Humorez egindakoa, eta behin baino gehiagotan uste dut aipatu dugula, zergatik dugun beldur, zerk sortzen duen beldur hori, zergatik beldurari beldur, hor hausnarketa. Daturen bate harrapatu ez baduzue, Facebooken egin baduzue aurrera atatzera ez, goiuri oso moderna da, baina jakin saioa Twitchen ere badagoela, edo YouTubeen, edo Twitterren, edo podcast plataformetan, eta liku guztietan. Etoren bai, gure gorko gonbidatu aurkeztuko dizue Oiana Maritoren agenbek. Janire Etxabe, Arrankudiaga, dantzaria. Dantza eta eskalada beti aldamenean izan ditu. Dantzaren kasuan, flamenkoa bereziki. Urtetan, Kristina Lindergard eta Maria Martin irakasleekin aritu baita. Artea gustuko izanik, arte ederretan lizentziatu zen. Pedagogia sistematikoaren espezialitatean zehazki. Eta horretan zebilela, Imanol Marrodan artistarekin performantzak egin ohi zituen naturgunetan zintzilikatua. Horrela, bere bi pasio nagusiak uztartu zituen, dantza eta eskalada. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Garai batean, askotan eskalatzeko leku zai xamarretara eramaten zutenean, bera saltoka eta dantzan hasten zen. Urtero bere buruari erronka berri bat jartzen omen dio, eta 2016-2017 urtean, San Fauston lagunekin zegoela, erronka berri honi ekitea pentsatu zuen. Hau da, dantza vertikalean sakontzea. Bakoitzak urraturi berea. Horrela, helburu jakin batekin hasi zen dantza vertikalean, film labur bat egitea. Hori lortzeko, arnesarekin egindako aireko dantzan formakuntza jaso du hainbat irakaslerekin. Dani Tomas, Ludovica Zoe, Juan Leiva eta Magali Lanriot Lisboakoak, Wanda Moretti, Veneziakoak eta beste hainbeste.
Gaur egun gainera, dantza klasikoko eta garaikideko eskolak ere jasotzen ari da. Horrela, bere formakuntza gero eta zabalagoa izan dadin. Film laburra eta beste hainbat ekimen egiteko, 2017an Dimegaz kultur elkartea sortu zuen, eta ordutik bere zuzendaritzan dihardu, bere proiektuen ekoizpena eta zuzendaritza diseinatu eta kudeatzen baititu. Bere lehen film laburra 2019an egin zuenetik, mundu horretan ere guztiz barneratua dabil. Harria herria izan zen lan hura, bideodantzako lehen film laburra eta BBK Mendi filmen aurkeztutakoa. Sari ugari lortu zituen nazioarteko hainbat jaialditan. Ondoren, dantza vertikaleko ikuskizun bihurtu zuten lan hau. Menorkan estreinatu zutena, Pedra Biba jaialdian. eta hogeian berriz, Kulunka bideoart lana erakutsi zuen Space for Nature erakusketan. Egun, Haize Lerroa, bere bigarren laburmetraian, Imanol Marrodan euskal artistarekin lanean ari da. Eta aldi berean, Denduko zuzendaritza artistikoa egiten ari da Arkaitz Martinez San Vicenterekin, Oreka Teix Ixakoa. Lan honen estreinaldia hurbil dute, martxoaren 15ean izango baita, Deferian. Plazer bat izango da gaurkoan aurrez aurre diziplina ederronen inguruan berarekin solastea. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Janire Etxabe. Eskerrik asko. Atxaldeon. Atxaldeon. Izu galdera bat egin barri zugu askar eta seriotasun handi gabekoa, eta gero oianak helduko dio lemari, baina kafezalea zaren ala ez galdetu behar dizut bigarren kafe izeneko saio honetan. Begira, asteburutan furgonetarekin noanean eskalatzera edo dantza vertikala naturan egitera, hor bai esan behar dut, goizetan kafe asko hartzen dudala. Etxean ez daukatu iturarik, baina bai kanpora noanean, bai, gustatuko dut. Ari gara imaginatzen ja, ez dakit, Mendi film giroan ikusten ditugun pelikuletan ere, tarteka plan horiek ez, naturan, furgoneta kanpoan, eta kafea egiten, eta kafetera italianoan egiten duzu zutan, edo nola egiten duzu? Bai, hori zezutan. Bai, ez dago besterik, ezin Mendi film batean kafea beste modu batera egin furgonetan, Ondo, beraz, estadistikarako. Hau ere, kafezalea. Beste bat. Aurten, gaixki gabiltza goiuri. Aurten dena kafezaleak. Nik aipatu dut, eta oraintxe Inigok ere ez, Mendi film aipatu dugu, eta ez dakit biografian ondo esan dudan, baina zuk ilusioa zenuen edo zuk proiektu bat aurkeztu nahi zenuen hor, ez dakit edo irakurri dut uste dut komentatzen zenuela, ikusten zenituen dokumental eta filmen artean, ez zenula ikusten agian, jende arruntaren edo jende arruntak egiten duena edo ametxoiek, zergatik nahi zenuen? Bueno, nik ametzen dat nuen, urtero joaten nintzen bertara festivala ikustera, eta beti ikusten nituen besteen proiektuak, gehienak gizonezkoenak, eta beti eliteko kirolariak aurkezten zituzten euren proiektuak. Eta ni pentsatu nuen momentu nuen, zergaitik ez, pertsona arrunt baten ametsa hor pantaila horretan, isladatuta, eta horretan buru belarri jarri nintzen, amets hori egi bihurtzeko lanean. Eta egin zen, bihurtu zen, ezta? Bihurtu zen, eta are gehiago, oraindik ametsean nago. Harria herria izan zen lan hori. Konta ezakezu pixka bat nola sortu zen lehendabizi film laburra, eta gero sartuko gara gehiago dantza vertikalaren munduan. Bai, film laburra sortzeko lehenengo ubikazioa topatu genuen, Jabirekin, Dimako lagun batekin, jo nintzen bertan hasi ginen probak egiten, gero Sarles Dimegaz kulturel elkarteko kidetako bat, gure teknikaria, bertan zulatu zuen, gusokak zintzilikatzeko, eta gero hasi ginen dantzari bila. Eta dantzariak behin topata, hasi ginen pizka bat horreri forma ematen. Eta behin forma pizka bat eman da zeukanean, Oior Plazarekin hitz egin da FMK filmako realizadorea, berak aholkatu ostan, ari zara Oreka Teixaren abesti batekin lanean, eta zergaitik ez diozu beraiei proposatzen proiektu honetan parte hartzea, eta niru iruditzen zitzaidan pizka bat hola urrun, nola olako musikariak gurekin, parte hartze olako proiektu batean, eta nire sorpresa eta posa izan zen, lehenengo momentutik, hasieratik baiezkoa eman zutela, eta aurrera egingo geniola elkarrekin,
zetorren ari, ez? Eta nola izan zen elkarlan hori? Esan nahi du beraiek musika zuek ikusita sortzen zuten edo alderant? Nola izan zen? Ez, musika bazegoen sortuta eta gu ari ginen ja musika horrekin lanean. Baina nik nahi nuen musika hori emakume batek abestea, ez? Kasu honetan Miren Narbaizak, eta orduan zein izan zen euren lana, estudiora sartzea, abesti hori grabatzea, zegoelako inon grabatuta, zuzeneko batean jo zuten bakarrik, orduan grabatu behar izan zuten abestia, Miren Narbaizaren ahotsarekin. Eta gero ja, abesti definitiboa behin sortuta, ja forma eman genion proiektuari. Eta zein zen lan honen gaia? Uste dut emakumeak, aipatu duzu, konta iguzu pixka bat gehiago. Bai, parte hartzen ditugun guztiak emakumeak ginen, emakume dantzariak, Karmele Gizasolarri jasotzailea, Miren Narbaizaren ahotsa, eta pixka bat ideia zen, emakumea erakustea nola gure kulturan harriarekin harremantzen diren modu ezberdinak, ez? Kasu honetan, harrian dantzatzen, harrian jasotzen, harrian eskalatzen, bai, harri zulatzaileak ere sartu nahi genituen, baina presupuestorik ez zegoen, eta gogo ekiberatu nintzen. Miren Narbaiza izen ezaguna da musika munduan, baina bada espada gaur egun maiz bezala, mize bezala, garai batean Napoka hiriako kide izan dakoa, eta oraindik ere musika munduan hainbat proiektuetan da bilena, baina jendeak Napoka hiria eta mize bezala kaso errexago kokatzen duela, proiektu honetan parte hartu zuen Narbaiza bera, bai. Bestetik bai, jakina. Eta ondoren film laburra egin, eta gero ikuskizuna bihurtu zen. Bai, ni justo horre, Mendi filmean proiektu aurkeztu genuenean, horre aurkezpen egunean, zuzenean, publiko guztiaren aurrean, arkaitzeriola harri bat botanion urrunetik, oholtzatik, eta esan nien, ez nola, zergaitik ez, zuzeneko bateri forma bat ematea, ez? Eta, horretan jarri ginen lanean, eta Dimegase eta Orekate Isak aurkeztu zuen Pedra Biban lehenengo emanaldia, ez? Eta ordura arte egindakoarekin aldaketa asko sumatu zenituen zuzeneko batera pasatzeko horrek prestakuntza izugarria eskatuko du, ze izan zen salto hori? Izugarria, ez dakit zenbat entzegu egin genituen, sorkuntza prozesua niretzat pertsonalki oso gogorra izan zen, oso gogorra, eta gero ere, ez da berdina, grabatzea bideo bat eta etengabe mosten egotea adibidez, edo batean zuzeneko bat hasieratik amaierara horrentzan aguantatzea, plan horretan dantzatzea gainera kostatzen duen esfortzuarekin, ez? Niretzat izan zen esfortzu izugarria, baina, guztiz motibatuta nengoen eta aurrera egiteko prest. Nik uste dut, dantzari batek ez, prestakuntza izugarria behar du, baina zuek ez duzue bakarrik dantzatzen. Hor zintzilikatuta dantzatzen duzue, eskalatzeko gorputz, nolakoa da zuen prestakuntza, fisikoki entrenamenduak ere, ez dakit, gogorrak izango dira, pentsatzen entsaio horiek, eta ez? Oso gogorrak. Nola hitzen zaio ensaio de entrenamendua hori? Bai, biak esan ditut ez nekielako zeinera bili, bai? Ni entsaio esaten dut, baina nitzako kriston entrenamendua da. Normalean elkartzen garenean, elkartzen gara 7-8 ordu, elkartzen garenean, astakeri bat da hori. Eta lehenengo ordua, izaten da beroketa bakarrik. Gorputza berotu, lusatu, mugitu, abdominalak egin, asko, azkenean zentruko zonaldea guztiz indartuta eduki behar duzu, eta lesioak oso ohikoak dira, dantza vertikalean, berehala lesionatu egiten zara, eta guzti hori prebenitzeko edo egokitzapen fisikoa egiten dugu, ez? Azkenean, dantza orokorrean egiterakoan normalean pixua oinetan edo besoetan, lurretik dantza egiterakoan kaso pixkat balantzatu goa. Zuen kasuan, aipatu zu zentro hau ez, baina oso modan dagoen kore delako hori ez, baina mugimendu guztia pelbisaren inguruan edo helduta dago, ez da? Hori da, gure mugimendu guztiak zentrutik atera behar dira, gu horrela behintzat egiten dugu, ez? Indarra bai gorputz guztiaren kontzientzia izan behar duzu, eta lerroak mantendu, eta gogorregon, baina dana zentrutik atera egiten dugu. Mugimendu guztiak oso violentoak dira hasieratik, horregatik beroketa behar hori ez, ez da
ez da dantzan bertan beroktu daiteken zerbait, bizik, eta lehenago ere gorputzak behar dula prestakuntza bat, ez? Guri gertatzen zaigu, adibidez entzeguetan, ja orduak aurrera joan ahala, ez daukagu kanpotik kanpo begirada bat, ez? Norbait dagoela kanpotik esaten naizue, hau hobeto egin, edo orduan nik beti daukatu itura jartzeko kamera bat, eta entzegu guztia grabatu egiten dut, gero ikusten dugu, eta hor zuzendu. Bueno, azkenengo paseak izaten dira, jagorputz guztiak daude lehertuta, eta irudietan ikusten da, ez? Nola gure planoa hasten da, berantza joaten gravitatearen poderioz, eta buruak jaz daude lerrokatza baizik, eta, bueno, jota. Nik aipatu dut zure astapenetan dantzarekin hurbiltasuna zenuela flamenkoarekin, gero hasi zara agian dantza garaikide, klasikoa. Flamenkoak eman aldizu zerbait, akaso baliagarri zaizuna orain, lan honetan? Bai, indarra eta batez ere empoderatze prozesu hori, ez? Neu txikitatik nahi izan nuen dantzaria izan, ez? Baina, bueno, etxean izan ditudan baldintzekin eta ezin izan dut, ez? Beti 18 urterekin etxean esan zidaten, bueno, unibertsitatera joan nahi baduzu lanean hasi behar zara. Eta gogoratzen dut nire, bueno, hasi nintzela lanean, eta lehenengo soldatarekin, 18 urterekin, lehenengo gauza egin nuena izan zen Bilbora joan, baleteko zapatilla batzuk erosi, body bat, eta dantza klase batera apuntatu nintzen, bertara joan, eta, bueno, bertako irakasleak esan ostan, lar nagusia nintzela dantza egiteko. Benetan! Bai, eta hori izan zen, nire lehenengo saiakera, hori jasota gero, erabaki nuen ez errez egitea, ez? Eta 22 urterekin, uste dut izan zera 22, 24 ez nago ziur, berriro bueltatu nintzen, ez? Ni hori beti neukan hor buruan, ez? Saiatu nahi nuela horretan jardutea. Eta berriro jaso nuen erantzun berdina beste eskola batean. Lar nagusia nintzela nahi nuen egiteko, ez? Ni beti joaten nintzen, klasea jaso nahi dut, baina ni nahi dut konpainia bat sortu eta proiektuak aurrera eraman, eta begiratzen zidaten, bueno, lar nagusia zara horretarako, eta ezinezkoa da hori, ez? Eta, bueno, hasi nintzen beste gauza batzuetan lanean, eta lan batean, topatu nintzen makillatzaile batekin, argazki saio batean, eta berak esan ostan, ikusten dut ez duzula disfrutatzen argazki saioan, eta ez, eta zer izan nahi duzu dantzaria, baina hau eta hau gertatu zait bizitzan zehar, eta honi ja ez dut zaiatu nahi gehiago, leku guztietan esaten didate berdina, eta, bueno, aski da ez dut nahi. Eta berak komendatu ostan, hasi flamenkoa ikasten eskola honetan, hemen danak dira onartuak, eta bertara aurkeztu, eta joan nintzen, eta horre ezagutu nuen Kristina Lindergan eta Maria Martin, eskuak zabalik hartu ninduten, eta han egon nintzen 6 urtetan zehar, beraiekin ikasten. Ez da nire dantza estilo gustokoenetakoa, ez? Baina onartua izan zen tokia izan zen, eta asko disfrutatu nuen. Orduan niri horrek emandozte empoderazio puntu bat, ez? Eta hori da nire dantza ibilbidea. Eta horrek abiatu zuen, flamenkoak abiatu zuen, beraz zure... Guztiz. Eskarak etzen nuen amore eman, jende askok lehenengo ezetzarekin seguro amore ematen dutela eta esaten dutela, bai, egia da nagusi egia naiz berriro saiatuko. Bai, nik uste dut hori amamari esker izan dela, ez? Nire amama beti esate hostan, ametsak ez direla etxera etortzen ate joka, ez? Amets bat duzunean kanpora atera barzarela eta inoiz ez dala berandu, eta amets horrengatik burrukatu behar dela, ez? Gauzak lortzeko konstantea izan behar zarela, perseverantea, eta nik hori oso argi neukan, ez nekien zelan lortu eta nola biegabo momentu horretara, baina beti fokoa dut oso argi, eta horre tinko eta gogorrekin dut. Bai, eta begira noraino iritsi zaren, ez da? Azkenean ametxe hori egi bihurtzera edo realitate bihurtzera. Hori da, bai. Zederra. Bueno, bueltatuko gara pixka bat berriz ere harrira, eskalara da, dantza vertikalera, eta uste dut galdera bat daukagula, ezta? Bai, eta galdera honek implikatzen duzuk ere galdera bat sortu beharko duzula, datorren astean lotzen zaituztegu gonbidatuak zuen artean galderen bitartez, beraz, urrengo egunetan jakinik urrengo osteguneko gure arte zenikoen tarte honetan gonbidatua zein den, oianak galdera bat eskatuko dizu. Hori bera egin du aurreko asteko gonbidatuarekin, eta hoxe bota du zuretzat. Kaixo, Janire, zer esaten dizu harriak berarekin dantza egiten ari zaren bitartean? Zer esaten dizu harriak berarekin dantza egiten duzun bitartean, da bide batez mikrofona, pixkat oianari begira jartzazu. Hori, bai, pixo dauka.
Horrela beto entzungo zaitugu. Zer esaten dizu Harria, garekin dantzan ari zarenean Asier Hernandez aktorearen galdera zuretzat? Harria niretzat euskarria da, mugimenduaren euskarria, eta ni oso ohituta nago harrian ibiltzera, eskaladaren bitartez, eta dantza vertikalean ere hasi nintzen harri baten gainean, naturan. Orduan niretzat harria da nire mugimenduaren euskarria, eta are gehiago, zenolako harria halako mugimendua, ez da berdina dantzatzea zuloz betetako harri batean, horrek baldintzatzen du zure mugimendua, edo marmolesko pareta batean, non dana lisoa dan, ez? Irristatu alzaren. Ez dakit, harri bakoitza ditu bere ezaugarriak, eta ezaugarri horiek baldintzatzen dituzte gure mugimenduek. Aipatu dituzu harri ezberdinak, badago lekuren bat benetan gustuko duzuna hor dantza egitea, bere ezaugarriengatik edo, eta gero baldago lekuren bat gustatuko litzaizuken dantzatzea ezagit eraikinagatik, harriarengatik. Bai, gustoko lekuena diman dago, ez da aipatuko nondan, non gustoko dalako bakarrik eskegitzea eta oso leku txikitxoa da eta berezia, baina beste leku bat dut Andrabiden, non horra ziginen sorkuntza prozesuan, pareta perfektua dantzarako, eta gero asko maite dudan toki bat, Anboto mendian dut ere beste txokito bat, eta horra asko maite dut dantzatzea ere. Flipantea da, Hipnotizatu da nago bideoarekin. Bai, barkatu irratiko entzule zareten hoiek, hau ikusten ari etzaretelako, baina kontatzen saiatuko gara. Pantaila erabat beltza da, erdi-erdian, pantailaren erdigunean, gutxuera bera 130 tarte hartuta, ilargi bete bat ikusten da, hola anbar kolore puntu batekin, txuritik anbar eruntzeko kolore batekin, eta hor gorputz bat dantzan erdien. Eta flipantea da. Wow. Horrelako proiektu baten aipatu dituzu zure kideak, eta dantzan aritzen zaretena, baina nola sortzen duzu taldea? Ez da erraza izango ere horrelako disiplina batean dabilen jendea, edo aritu daiteken jendea topatzea, ez da? Ez da bat ere erraza. Emozionatu naiz, nota Peio Ramirezen neguaren loa bestian txutean. Ez da bat ere erraza. Nik adibidez talde hau, Arrobi Dantza Vertikala taldea sortu nuen, Alejandra ezagutzen nuen beste formakuntzetan kointzitu izan dugulako, eta gero beste biak, beste formakuntza batzuetan ezagututa, oso harreman ona sortu zen gure artean, gero nire etorkizuneko proiektua beraiekin partekatu nebazan, eta interesa adierazi zuten, eta erabaki genuen balkartzea eta guztiek lan egitea horren arira, ez? Eta orain Euskal Herriko beste, nire ikaslea izandako bat, ere sartu dut konpainian, eta, pozik, gero eta gehiago gara taldean. Denak emakumeak. Bai. Eta horretan indarra egiten dut, ez? Nire proiektuetan gustoko dutanak emakumeak izatea. Ez dakit, gure artean lanean gaudenean energia berezi bat sortzen da, nik uste, eta alkar zaintzen gara asko babestu egiten gara, ez dakit, nitzate oso harreman polita dugu. Eta orain esku artean? Zertan zabiltza? Tenik aipatu ditu, baina aipatu besterik ez ditut egin. Zu konta iguzu pixka gehiago. Bai, naturan ari gara dokumentatzen eskuatze ezberdinak, ilargiaren iretargi proiektu hau oraindik jarraitzen dugu lanean horretan, ez dago bukatua oraindik. Gero Imanol Marrodanekin ari naiz bigarren laburmetraiari forma ematen, ja bigarren urtea, luze da bat proiektu honekin, eta orain eta hurbilekoa dena, niretzat prioritatea dena oraintzen momentuan, dendu da, txalaparteko izpenak eta dimegaz ekoiztutako lan bat da,
Orekate Isa musikariak eta Arrobi Dantza Vertikala konpainia parte hartzen dute, eta oraintze martxoaren 15ean Kursaleko kanpoko paretan, bi pas egingo dugu, arratsaldeko 7:00 bat, eta bestea gaueko 11:00. Eta orain horretan gaude topera, asteburuetan entzegu orokorra dugu, eta azkenengo ukituak ematen, ez? Eta adibidez, Kursalean duzuela esan duzu, oso eraikin berezia esan nahi dut. Ez dakit noizbait bertan aritu zareten dantzan? Ez, baina behan egon naiz nahiko txotan eraikina ikusten. Bai, emanaldi bat dudanean asko gustatzen zait bizitatzea espazioa, ez? Eta pizka bat energia, espazio horren energia, sentiaraztea, pareta ukitzea, ez dakit pizka bat bustitzea horretaz, ez? Eta joan nintzenean esan nuen, ai ama, claro, ez dakitak izuen, baina Kursalaz da guztiz lerrokatela. Bai. Olako, barrurantzako... Olatu moduko uinak, bai. Uinak antzekoak ditu, eta urbildu nintzen, ama, hemen zelan egingo dugu, ez? Eta, bai, ja desiatzen dago eguna iristeko eta bertan eskegitzeko, bai, kendu behar izan dugu emanalditik elementu bat, soka elastikoa. Soka elastikoan dendun atera behar genuen, baina erabaki gendun pareta horren ezaugarria kontutan hartuta, eta, argiztapenarekin egingo da, eta elementu hori kentzea, eta beste pareta batean bateralizatea, ez? Ze egunera arte ez duzu aukerarik izango, probatzeko edo bai? Bai, aurreko egunean normalean denduko emanaldietan 2 egun ematen ditugu paretan lanean, eta aurreko egunean aukera izango dugu dana probatzeko, argiztapena, soinua, eta batez ere nirik eskatzen dagoena, dantzarloa, ez? 7:30 eta gaueko 11:00 esan duzu. Data zeintzen markatu? 15, aste artea okerrezpanago. Bai, martxoak 15. Bai, deferia 14an hasiko da, aurreko asteburuan, baina bai. Itzordua hartu duzuzuk? Pasako iguzu, txibatuko iguzu jena. Bai, txibatuko dizuet, bai, jakina, bai. Eta, hori begiratuko dugu gero, sarrerak edo nola dijoan, zenik, joan nahi dut ikustera, gaina gauean magikoa izan behar du. Bai, eta Carlos Solanok diseinatzen. Carlos dago, du diseinatzaile? Beti sortzen dizkigun mundu batzuk ederrak dantzatzeko. Ni kuriosidade hau badaukat, uste dut erantzuna ere badakidala, baina hola norbaitek probatu nahiko balu horrelako zerbait? Zer egin beharko luke? Esan duzu eskolak ematen dituzula? Bai, gurekin harremanetan jarri noski, deitzea, idaztea, oraintzen momentu honetan ari gara Gernikan, Txikatoki Zirko Eskolan formakuntza trinkoak ematen, barikutan, gero horretaz gain, tantai espazioan dingilizk egitasmoaren barruan kanpoko koreografoak ekartzen ditut, nire irakasleak izandakoak, eta gero, aparte, Bizkaiko Mendi Federaziotik, Goi Mendi Eskolatik, maiatzean eskainiko dugu asteburu intentsibo bat, ja naturan, natura esperientzia hori probatu nahi duena, eskaintzeko eta batez ere, gure sorkuntzaguneak jendearekin partekatzeko. Eta adibidez horretan, edo nork parte har dezake, edo eskaratzen jakin behar da, edo da, ez? Ez, astapen ikastarroak dira, bai, eta edonor apuntatu dezake esperientzia bizitzeko, segurtasun guztiak neurriak hartuta daude, gu egongo gara ondoan zaintzen, animatu. Oiena. Bai, ikusi dut, aurpegia. Ze aurpegi jarri duen, Egia esan, prestatzen arintzen esaten nun, ze politia izan behar duen, ez? Egia esan, irudiak izugarriak dira, edo zein bideotako irudiak, ilargiarenak, besteak, ez? Eta gero uste dut, ez dela bakarrik egiten duzuena gehi argi hori, gehi musika da dena, ez? Uste dut, bai, sortzen den hori. Eta esan nuen, ze derra izan behar duen. Eta gero naturarekiko harreman horrek ere uste dut eman behar duela inbeste, ez? Eta oso politia irutu zait esan duzunean, ez? Joaten, kursalera joan naiz, sentitzera, ez? Eta uste dut harreman hori oso ederra dela. Bai, gero gertatzen zaitere kontrakoa, ez? Semanaldia bukatzen denean, berriro itzultzen naiz pareta ikustera, eta esan dut, wow, hemen zer gertatu da, ez? Negira. Dantzatu daitezke balsak vertikalean? Noski baiet. Peio Ramirezen musikarekin leno txundituta zegoela eta, Peio Ramirezen gana joko dugu.
Aipatu duzu gero emanaldiaren ostean joaten zarela eta ze gertatu da hemen? Gertatzen dira batzuetan akaso hortxe soka bat bestearekin elkartu, karo, horre hain da momentukoa, ez? Arte eszenikoek hori dute, baino kasu honetan ere hainbeste gauza ere egongo dira hor, ezta? Bai, eta gure arteko adibidez da koordinazioa, eta kontutan hartu behar dugula gure pisua. Bakoitzak pisu bat dauka, ez? Eta pisuak eragiten du sokan mugimendu bat. Orduan, gu kontrolatu behar dugu asko gure arteko intentsidadeak, ez? Ze penduluan pisua mugitzen da era batera, nire pisua, baina nire kidearen pisua beste modu batera. Orduan, hor intentsidadeak neurtu behar ditugu, eta guztiak talde moduan energia baten funtzionatu, ez? Eta batzutan orduritasuna, edo paretaren ezaugarriak, edo eske gertatu aldira mila gauza. Adibidez, niri kursalan kezkatzen hauena gehien da haizea. Hor, haize asko sartzen dalako, ez? Orduan horrek pizka bat dekoste ardurat. Gauze horrek azkenean mugi dezake, ez? Edo utxiago edo. Bai, faktore asko daude hor, kontuan hartu beharrekoak. Eta esan duguzu dantzari, baina ez dantzari bakarrik, zuzendari zabiltza, sortzaile, hori guztia nola eramaten duzu? Oso estresatuta bizi naiz, oso estresatuta, ez dakit, ez dut gogoratzen noiz izan zen azkenengo aldia egun bat libre hartu nuena, edo porretan jo nintzala 5 urte hauetan, ez dut gogoratzen, eta batzutan, esaten dut, ama, guzti hau, ardura guzti hau, ez, gustatuko litzaidak, igual, norbait ondoan eukitzea partekatzeko agian pizka bat ardura, ez? Edo ekoizpen lana, edo... Baina azkenean, nik dantzatu nahi badut, nik egin behar dut lan guzti hori argi daukat, ez datorriko inor kanpotik nire lan egitera, ez? Eta gustora egiten dut, baina batzutan hori gertatzen zait, oso gauza asko pilatzen direnan eta proiektu asko aldi berean, gainezka. Esan dugu martxoaren 15ean dendu, nola sortu da dendu? Zein da abia puntua? Oreka dendu, oreka esan nahi du, Kongoko herri bat da, ere bai, baina dendu euskarazko hitza da, eta oreka egonkortasuna esan nahi du. Eta, gu menorkan egon ginenean, bueltatzerakoan, banaketa bat egon zan ez dakiz eta hartu genuen hor deskantzu bat, ez? Baina Arkaitz eta Igor harremanetan jarri ziren berriro, proposamena bota ziguten, eta... Hor, gure kezkasan, menorkan ikusten genituela planoak ezberdin bezala, ez? Plano vertikala eta plano horizontala bakoitza bereirera zebilela, ez? Eta dendu nahi izan dugu plano horiek, bi planoen arteko interakzioa sortzea eta fusioare bai, ez? Nola musikariak dantzari bilakatzen diren, dantzariak musikari, nola batean plano horiek elkartzeko saiakera egiten dugun, nola elementuetatik harria, egurra, burdina sortzen den musikalidade hori oreka baten barruan dago, baina baita ere gure dantza, ez? Elementuetatik ateratzen den soinuetatik. Nik uste dut bizitzan, ere gu beti gaudela orekaren bila, ez? Eta bizirik gaude oreka bat dagoelako. Gu ere gure emanaldian hori saiatu gara topatzen, ez? Oreka hori guztiaren artean, elementua, dantza, musika eta planoak. Azken 2 minutua ditugu arratsaleko 6etara heltzeko eta hasi behar dugu agurtzen gure gonbidatua, baina gogoraraziko dugu mintzat, agurtu aurretik martxoaren 15eko mugarri hori, kursalean izango den hori, 2 pase izango direla ipatu dugu, arratsaldeko 7:00 eta gaueko 11:00, ezta? Eta, hortxe ibiliko gara, haizeari begira, eguraldiari begira, horrek ere kezkatuko du, noski sortzaile, ez haizea bakarrik, euritan ere aritzeak... Ai, ez esan. Ondo ari zara, egurra ikutzen. Ordurako hartuko dugu jana noski de feriaren inguruan aritzeko, eta horren giroan ere, hau ziego gorazteko, sarrerak ere behatu beharko ditugu, ezta? Ze ez dakit, non kokatuko den publikoa, nolako izango den? Bai, hauze da kursaleko atzeko paretan, eta hor dago esplanada handi bat, publikoa ongi... Itxasoruntz dagoen hortan. Hori da, bai, hortze. Eta nik uste... Jasaldiko egune bat bertan kokatzen da, hori da, bai. Aizue,
adi jarraitu, ze uste dute benetan ikusteko moduko emanaldia badela, guk hurbiltzen denean entzule gogoraraziko dizuegu, eta orain bai, eskerrak eman da, agurtu egin beharko dugu, gure gorko gonbidatua, Oiana, Janire Etxeberri eskerrak eman, eta bigarren kaferen bat hartu beharko dugu, inoiz? Proiektu berriak ere iritsiko dira, Arrankudiagatik onako bidea ikasi du, eta buker ikasi beharko du Arrankudiagarako bidea, ez pentsa. Baina izu, mila esker gaur guren izategatik, kakapila eta horixe, jarraituko dugu gertutik urrengo proiektu hau, eta martxoko estrainaldi hori. Eskerrik asko zuei gonbidapena gaitik eta gure lana babeste gaitik. Guk joateko ordua badaukagu Oiana Maritorenaken ondo bidean datorren ostegunean gurean izango zara. Ordurako jakingo dugu gonbidatu eta Janireri galdera eskatuko diogu. Goiure Zeizarania, bihar zuemen izango zara, nik zortze pixkatekin ez ditut entzuleak agurtuko bihar. Ara? Bueno, nik ondo zainduko dituten. Bai, ziur gainera, Janireke aitzaki mandi batzutan, ez dakit azkeneko aldiz noiz zanuen egun bat lasai arnaz hartzeko, nik bihar behar dut egun hori Goiuri. Gauzak horrela dira eta gonbidatuak horrela bandejan jarri dut alakiak. Entzule, bihar bada bihar eta bestela astelenean ikusiko dugu elkar, baina bihar ni honedo ez egon Goiuri hemen izango da, Mai Gorostiaga Pozo hemen izango da, eta Maieko 3. eserlekuan nork hartuko duen bihar deskubritu beharko duzu. Arratsaleko 4 naiz irratiaren sintonian hemen, bigarren kafean izan ondo. Aio. Keep calm and bigarren kafea.